bai. Edo ze souvenirretan. Bai, baina esan nahi dut. Jendea joaten, imaginatu, zoazela, nik Londresera. Eta ikusi beharrean Big Ben, hori ikusiko duzula, Big Ben, Londonai, eta horrelakoak, eta gero souvenirretara jun, familiarentzako zerbait erostera, joaten zarela supermerkatuetara. Ados, baina hori lan ere bai. Orain geroz eta modagun jarri da. Nire TikToka dago beteta supermerkatuetan jendea gauzak erosten. Eta nago obsesionatuta. Eta esango dut, udaranetan egon naiz kuadriakoekin Akoruñan, eta gure souvenirra izan da, literalki supermerkatuetako janaria. Hori ekarri dugu. Eta zergatik ezin bat, supermerkatuetan ere saltzen dituzte? Baina grazia daukalako janariak. Ez dakit, imana horrek biko dezu beti, janaria... Janaria tripan goxo-goxo. Lehenengo asterako balio dizu ekartzen. Ez da hori, lehenengo gona. Baina ez dakit, oso galduta nago... Bai, ikusten dut. Bai, ez dut ulertzen, hau beti egin da. Supermerkatuetan janaria erosi. Nik uste butik gauza dela hori. Supermerkatuetan, bentsat zerbait tipikoak jateko ekartzearena, hori oso ohikoa izan da. Ez dakit zer deskubrimentu den hau. Nik uste jendeak lehenesten duela ez, gaur egun. Egin beharrean begira, hemen gaude, Parixen, Eiffel dorrean, esango dute, hemen gaude, margerik ez esango, baina, ez dago, Lidlean esango, frantxesa diala. Ikerketak esan den du, oraitxe bertan gehiena Mercadona eta Carrefour ikusten di. Propaganditen egea hemen. Bai, bueno. Hortaz, ari zara estatu Espainiarrean. Bai, gauza da, baina hori pasako dugu... Aldatzen da tema, esan nahi dut, bale. Pasata... Baina gertuago dut asuntua ulertzeko. Ez. Pasata, gero, Europa... Oinatz iritsi dut. Oinatz? Oinatz, seguro. Egunon, esnatu, Ez da ping, ez? Bai. Hori gauza da, pasata nik egin bat ikusten ditudanak dira Estatu Batuetan, Ingalaterran eta Japonia aldean egiten direna. Oso modan jarri dira 7-Elevenak. Joder, baina zergatik? Bale, nabari iritzen da pia bat ez duzula TikToka kontsumitu ere egiten. Ari naizela flipatzen 7-Elevenak orain deskubritzen ari delako jendea. Horrekin ari naiz flipatzen, gehiena da, wow, moda berri bat, 7-Elevena. 80 marretan ezagutu benitu 7-Elevena. Bai, zuk. Hori ba. Baina jende askok ez du bidaiatzen. Azuk ere bazanek 7-Eleven inguruan. Ikusten? Pop kulturaren partea, 7-Elevena. Bai. Ari naiz flipatzen ari naiz. Nik deskubritu ditut 7-Elevenak orain dela 2 urte TikTokari esker. Aima. Horregatik esaten dut. Oso zaharra geratzen ari zaite, bai, pixka bat. Gauza da, orain, sare sozialetan egin dela super virala, joaten zarenean, kanpora, oporretara, pasatzea Walmart, Costco, Family Mart edo 7-Elevenetatik. Eta jarrotzez? Ez. Ba! Hori eruenik ezagutzen ere. Jarrotz ingalaterrakoa, Cadbury txokolate erosten den tokia. Ez que begira, ikusten duzu, hau, ez da zerren berria niretzat. Iker zarra da, eta hemen. Claro, es que flipatzen hasi da. Bai. Nirekin eta nik tartea besterik ez dut ekarri. Zurekin ez. Jendearekin, egin bide bat hori TikToken. viralizatzen, esan edut, baina, zergatik, ez da zer berria, ez dakit. Ikerketa bat egin berri dut honen inguruan. Ez que bat ere berria eta ez zer. Deitu Daily Mailera. Eta esan. Ez dakit, oinatz berandu bitxia, baina... Niri borroka botatzen? Ez zuri ez. Zuk ez da guztzen zenituen oinatz, Ez. TikTokeko joera berri hauek, ala... Ez, enaz, TikTokeko. Ez, oinatz, TikToken deskubritu berri dute... Berri ez. 7-Elevenak moda jartzen ari dela. Ja. 7-Eleven, zerbait oso berria, ez oinatz? Ja, nik kontzeptua izen horrekin non ezagutzen. 7-Elevena? Izena. Begira, bakarra zara. Pelikula Amerikar gutxi ikusitakoa zara hortaz. Mira, Garazi Kastainolankidak esan du Iker Boomer. Bai, ez oso boomer, baietz, ados agoela. Baina flipatzen ari naiz, tendentzia berri bezala ikusten ari naiz, zerbait, hau da, nik, ez zegoenen ez TikTok, ez ezer, eske gauza hauek blogetan agertzen ziren. Bai, baina konturatu hartzara blogak gaur egun bat, ez dira irakurtzen ikusi egiten dira. Ados nagoela, horregatik. Baina zerbait superdeskubrimentu bezala ez zaila. Hori da, osea, kontzeptu bezala ez da, ez dela ari viralizatzen. Bai. Ikerketak hori dio. Bai. Hor ez dut. Ari flipatu zerbait berri bezala, zerbait oso zaharra ari direla. Hau da, imanak bukatu dira, imanen modak eta janariak hartzea da horrein moda. Galdetu nahi dizut, Koruñan ze Kristo Santiago pastelaz aparte? Ez, hori da gauza. Gauza da jarri dela modan Walmart, Costco eta horrelako kateetan saltzen den janaria. Hau da,
ez dena zure ingurukoa. Guk adibidez, Akoruñan erosi genuen janari Amerikarra eta Txinatarra. Walmart eta Costcorik ez dago Koruñan, ez da? Ez, baina dago, enez gogoratzen izena nola den. Amerikan, no sé qué. Genekien tipikoa zenik Galizian produktu Amerikanak eta Txinatarrak. Horretik eta gero dago erotzen. Bueno, Donostian badago gozokia... horrelako bat. Zan horrelako bat, baina janariarena. Ez bakarrik gozokiena. Eta horrelako bat erosi genuen. Donostian ez du bate viralizatu, baina alde zaharran badago tenda bat, produktu asiarraz josita dibidez. Procedentzia, bueno. Hori ja besta gozada, baina bai. Baina badaudek, zapore desberdinetako Coca-Cola Fantak eta hori guztien baduzu. Hori dena viralizatu da TikToken eta mundu guztia joaten da kanpora, hori erostera. Hori zerrikeria, ez? Hau da, Koruñara joatea bieira batzuk erosi berdez, gauza amerikarrak erosi bieira batzuk. Ez zuk egin duzula, hori viralizatzea. Guri gertatu zitzaigun adibidez. Nik ekarri nahi nituen Akoruñatik mitiko pastelak, ez dakit nola izena duten. Pastel izena eta batik gari bat bezala. Ez dakit. Santiago tarte izaten da. Bai, hori da. Baina gauza da, bidaian esan zegutera, ez zela ona jarriko, gu iristerako ona. Eta gainera... Bai, eta gero kotxean viajea, gu ez gara gure buraz fiatzen, etzen ondo iritsiko. Eta orduan, horrelako gauzak daude, eske, kamara bat egon batko hemen Ikeren aurpegiak ikusteko. Bueno, garazti jarri du, señor Barnes, zeakoa, superatzen ari da garazti, eskerrik asko garazti, nik ere baita zaitut. Hola, bukrezur batekin, gaztea litzera. Ai, ama. Ba, hori. Hori, bueno, ez dakit, tartean nola geratuen. Nire adinekoek ulertuko zuten. Eban digu jokua esan, baina ez dakizu adinekoek iraia harrapatuko zuten señor Barnesen gif hori justu oraino. Hori igual ez, baina... Simpsonen erreferentziak dira... Hori ere boomerra da? Ni boomerren ez, baina hori da, ni jendaztea egin egon da, ez dutera. Baina nik Simpsona pia bat ikusi dut, orduan ulertzen dut, baina... Nire generazioa ez dakitzen bat arte ikusi dut, Simpson. Pentsa, Simpsonetan agertzen da Walmarta... Quick emartak ere badulake. Bueno, horiek urrengo tendentzia igual hori izango da. Begira. Quick emartetara jutea. Ez dakit. Nire harritu nahi hori Galizia jutea janari Amerikarran bila. Ez ginen horren bila, Juan, baina kalian zegoen eta esageno. Tendentzia garretza garrantzitsuena. Bueno, ikiara, ez dela, ez? Zeako janaria erostea. Bai, hori ere jarri da birat. Albondia. Bueno, batek esan du hiperrealista zen, komun bat ere estrañatu duzu dela horren kontura eta hori humorea egiten. En fin. Bueno, eman digu jokua. Eman digu jokua gaurkoak. Pentsatu nazoazen oporreta hurrengoan Iraia, taberna handi ekartzen dituzun produktuak. Hori da, bai. Oinatzak zerbait zuela gaur aipatzeko ere, baina denboraz justu gabiltza. Beraz, biharko gordeko dugu, Ikerren kantua bezala, eta ipuñari emango diogu bere tartea. Gero arte, eskerrik asko. Bernardo eta Catalina. Bazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Baziren bi anai, bizkiak ziren, eta beti entzun da zukaten 11 urte betetzerakoan opari berezi bat jaso berzutela, eta justu zen bere urte betetzearen bezperaguna. Eta orduan, amaren gana joan ziren, eta esan ziren. Ama, mesedez, esan zin da gure biharko oparilla, bihar da gure urte betetzea, eta jakin nahi dugu zein da oparilla. Eta amak esan zuen, biharkoa. Gaur ez da zuen urte betetzea, bihar dira. Orduan, bihar ikusiko duzu ezin den oparilla. Joan zaitezte ohera, eta Bernardo eta Catalina ohera joan ziren. Eta ohean zirenian, ama sukaldera jetxi zan, eta sukaldean han zegoen aita. Eta aitak esan zion amari, Txeko Andre, badakizu ondo zindan bilarko oparilla prestatu behar dezuna, ez? Ta, bai, gogatzen zara? Bai. Esango izu ezin zen oparilla. Oparilla berez zen Bernardo eta Katalinentzat, oparilla berez zen aitarentzat. Amak egin beharrekoa zen espata bat hartu, ondo zorroztu, eta horrengo gunean Bernardo eta Katalinari burua moztu, gorputa txikitu, sukaldatu, aita jateko. Ta, Etxeko Andreko egin zuen. Han, altzari batera joan zen, altzaria zabalduta, antxe zeon, horrelduta,
espata eta anaz izan zorrozten, harri batekin, eta bitartean Bernardo eta Katalina hoetik entzuten, eta zertan ari da ama, zerbait gure oparia, biharko oparia prestatzen, eta zizan gote da, ez dakit zerbait metaleskoa da, porque, soinua entzuten dut, zizango da, pultzera bat, ez, Katalinek esan zuen, lepoko bat izango da, lepoko bat horrengo egunean egongo ziren leporik gabe, baino, antxe zian, txikiak, eta lo gelditu zian, eta ama, antxe, eta txikia lokartu ziren metalaren hotzarekin. Eta jardun zen gau osoa ama, zorrozten, eta goizeko 7 zirenean, oiarrak intzoen, kukurruku! Eta momentu horretan, amak esan zuen, zorroztuta dago, txikiak esnatuko dira, eta hartu zuen porru bat, eta larri mosteko, eta antxe, jetxi ziren, oetik Bernardo eta Katalina amaren gana, eta amak izkutatu zuen zea espata, eta, ama, gaur gure eguna da, zein da oparia? Beti entzun dugu 11 urte daramago entzuten opari berezia jaso behar genula 12 urte betetzerakoan eta gaur da gure eguna eta oinik ez dago zorroztuta ez da prestatuta. Zaitezte eskolara eta eskolatik bueltatzen zaretenean oparia jasoko duzue. Ama, gaur gure urte betetzeguna da. Zue jaio zinaten eguerdiko 12an. Orduan, eguerdiko 12ak arte ez da zuen eguna. Joan zaitezte. Eta Bernardo eta Katalina joan ziren eskolara. Eta antxe jardun zen ama zorrozten. Txikiak eskolan ikasten eta beha zorrozten. Eta justo, eguerdiko 12ak. Txirrina jo zuen, txirrina daukan paiak alai horretan ez dakiz zegoen, baina txikiak, gure eguna, etxera joango gara. Eta amatxok, hartu zuen 2 porru eta aber ondo mozten zuen eta porrua bola bota eta txutxutxuta porrua, tak. Ondo dago, Bernardo eta Katalina ziztu bizian baserri iruntzu. Kaldera ingo izuet, zein nahiagotu zen lehenengoa baserrira? Hola esaten ziatenek behintzat ipuña kontatzen ziadatenian. Zein, Bernardo ala Katalina? Lehenengo llegatu zena, Bernardo izan zen. Bun, ama, zein da gure oparia? Ta ama iskutatu eta antxe espata. Zure oparia? Handago, pasillo bukaeran, armario barruan, eta zein da oparilla? Baso batezne, ze goxoa, eta Bernardo gixagoa, ara joan zan, altzaria zabaldu eta dana ilun. Ama, hemen ez dago esnerik, eta amak esan zion, sartu gehiago burua. Baina ama, hemen esnerik ez dago, sartu gehiago burua. Baina ama, eta amak, burua moztu zion, gorputza txikitu, haragizatiak bildu, lapiko batean sartu, eta garai bateko ama zenez, dan aprobetxatu behar dela, trapu bat hartu zuen odolaz, azalda egiteko, dan aprobetxatu behar da, eta lurrean ziren porruak bota, eta patatak baitare, eta antxe lapikoa tapatu eta zutan jarri. Eta antxe aiatu zen Katalina, bun, ama, zein da, amenago, zein da gure oparilla? Eta amak esan zion, antxe dago. Pasillo bukaeran, altzari barruan, eta zein da oparilla? Baso batezne, ke guai, baso batezne. Ama, hemen ez dago esnerik. Eta amak esan zion. Sartu gehiago burua. Baina, ama, hemen esnerik ez dago, sartu gehiago burua, eta kendu pixka bat ikia, mesedez. Eta ama, espatu ala zeukanean, eta Katalina hola zegoenian, ama, espata jistea zegoenian, Katalinari usain goxoa sartu zitzaion, sudur zulotik, eta, ama, Baskari berezia prestatu dezu, eta gure gixajua zukaldera joan da, eta antxe lapikoa zabaldu eta zikusi du, zukaldatu eta bere anaia patata karten eta porru karten begi bat emendik behatza bat mendu, eta zer dau! Eta ama juzitzaion eta lapikoa tapatu eta gure sekretu ikusi ezu. Aita eta ama zorgina eta aztiagara eta bai, nik hildu eta, Bernardo, zure aitak jan behar dula eta. Eta hoin zu, zorgina birtu behar zara eta, zorgin txintxoa izan behar zara, hartu lapikoa anaiarekin eta eraman aitari, aita handago mendian. Ardiekin, aita jandezala eta. Antxe, Katalina negarrez hartu zuen lapikoa eta, nera naia zukaldatu eta usain goxoa ateratzen zanta, batzutan horretzen zuen, ezin dut, eta aurrera joan zenan, malda gora, tipitapa, eta malda erdian, ipuinetan gertatzen da mesela, amon bat agertu zen. Eta amonak esan zion, Katalina, nola dakizun ere izena, ipuin bada. Zer dara mazu lapiko barruan, nera naia zukaldatu eta aitak amak hildu eta aita jateko, gogoratu. Aitak jaten duenean, ezurrak lurrera botako ditu. Zu jaso bertituzu berak botatako ezur guztiak. Eta azken ezurra jasoten dezunean, aitak esango dizu. Zer egiten dezu? Eta zuk esan behar diozu, ezurrak biltzen jolasteko sorgin gazte bat naiz, Eta behin bildutak daudenean, joan zaitez baserrira. Eta antxe baratzan zulo batekin, bota ezurrak eta lurra eman.
agertuko zaizu ama, eta amak esango dizu, zer egiten duzu? Eta zuk esan behar duzu, baratzuriek lantzen udarako, behar honak dira sopak egiteko, eta bale, eta amona agertu zen bezala, desagertu zen. Katalina ziztu bizian, aitaren gana, han zegoen aita ardi artean, eta aita hartu janeria, Bernardo, bazen garaia, 12 urte pentsatzen, hor hartu zuen esku bat, eta zurrak lurrera, eta bitartean Katalina jasotzen, esku bat! Gehien gustatzen zaidan mokoadoa! Begila esan, eta hori egin zuen, ezurra bota, Katalina bildu, zer egiten duzu? Zurrak biltzen, jolasteko, zorkin gazte bat naiz eta, oso ondo, joan zaitez etxera, eta Katalina korrika jetxi zen etxera, eta zeak, amonak esan zuen bezala, zulo bat egin zuen baratza, normaren aldamenean, ezurrak bota, lurra eman, eta ama agertu zen. Zer egiten duzu? Baratzuriak lantzen udarako, sopa iteko eta honak dira, oso ondo, guazen oera! Eta joan ziren. Baina horrengo gunean, ez eta asmatu ze jaio zen, ezurrak landatutako tokian. Zuaitz bat, zagarondo bat, eta zagarondoren gainean, adar baten gainean eserita Bernardo, eta Bernardo eskuan zeukan, esku baten zeukan laranja, eta bestia ezpata, hola. Eta justu agertu zen aita, eta, zer da, baina, Bernardo, laranja goxo hori emango diozu zure aitari? Bai hartu, baina aldez aurretik, 3 aldiz egin beharko dezu salto Espainia ezpata gainetik, eta aitak intzuen 1, 2, eta 3. saltoan, txuaz, aita txispun. Han agertu zen ama eta, Bernardo, zer laranja goxo dakazu eskuan, emango diozu amari? Eta, esan zion, bai, hartu, baina aldez aurretik, 3 aldiz egin beharko dezu salto ezpata gainetik, eta amak 1, 2, eta 3. xeaz, aita ama hila baita ere. Eta han agertu zen Katalina eta, Bernardo, laranja goxo hori emango diozu arrebari? Bai, zuri bai, arreba hona zarata, baina aldez aurretik 3 aldiz egin beharko dezu salto ezpata gainetik. Eta Katalinak, 1, 2, eta bukaera ez dizuko, 1, 2, eta 3. Bernardok ezpata altzatu zuen, eta esaten dute, han bizi direla elkarrekin lasai. Eta alabazan ederbazan, zardadilla kalabazan, eta gerdadilla, nahi dezuen herriko plazan. Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Donostiako Udalaren laguntzarekin ekoiztutako saioa. Informazioaren aria, naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Euskararen aurkako beste epai bat eman dute Gipuzkoako teknikari plazetan. Administrazio orokorreko teknikarien lan eskaintza publikoen eskainitako 34 plazetan 100% hizkuntza eskakizuna balio betu du auzitegi batek Komisiones Obrera sindikatuak helegitea jarri ostean. Lander Martínez, egunon. Egunon Pegi eta egunon entzule. Komisiones Obrerasen iriziz Euskal Administrazioek neurrizkan poko hizkuntza eskakizuna dute langilei euskara ikasteko baliabide eta bitarteko nahikorik eman gabe. Horrela, euskara ikastearen kostua privatizatu egiten dela deitoratu du eta langileen diruaren eta denboraren gain jartzen dela gehitu. Gizartean arrakalandia sortuz. Epaia publikoki kritikatu du Euskalgintzaren kontseiluak hizkuntza eskubideen urraketak betikotu nahi dirara salatu dute eta kontseiluaren ustetan ere botere judizialak hizkuntza politika egiteko eskumena bereganatu eta baldintzatu nahi du. Ezin ikusia nagusi izan da agerraldi batean, Santos Cerdanen agerraldian, PSOEko antolakuntza idazkarioia esleipen publikoen Nafarroako ikerketa batzordean izan da, eta bertan UPNeko Javier Espartzari hilotz politiko izatea, ala Nafarroko kanalaren lehen fasea manipulatu izana egotzi dio. Está más dolido por los pactos que haya podido hacer el Partido Socialista que por cualquier obra en Navarra. Esta comisión no es la de los túneles de Belate, esta comisión es la de la venganza y el rencor por parte de UPN y más personalmente del señor Esparza, que como yo es un muerto político. Txikikeria batean gelditu da gainontzeko akusazioekin. Zerdanek baieztatu du Nafarroako kanalaren lehen fasean esleipenak gelditu eta ezkutuko bilera egin zutela Esparzaren etxean. No iban a denunciar la primera fase de la adjudicación del canal de Navarra, ¿no? La ampliación.
en la que usted activamente paralizó una adjudicación y se reunieron la noche de antes en su casa para decir cómo tenía que ser la votación. Podemos hablar de eso. Usted y yo sabemos que hubo esa reunión, en su casa. Araban berriz, 90 urteren ostean Francisco Franco eta Emilio Molari emandako orezko tituluak kendu dizkiote, ekimenak batzar nagusietako alderdi guztien babesa izan du Vox izan ezik, Iñaki Ruiz de Galarreta EAJ, Eva López de Arroyabe EH Bildu eta David Rodríguez Elkarrekin Podemos. Habíamos tenido algún intento antes, pero nunca tan contundente. Y aunque pensemos que es tarde, no se nos ocurre un momento más acertado. Ganberaren ordezkaritzaren 75 baino gehiagorekin. Gaur egun, harro, senti gaitezke, frankismoaren biktimak baztertzen zituen izendapen hauek kentzeaz. A la retirada de estos títulos honoríficos a Franco y Mola seguirán también la retirada de otros muchos otorgados a importantes cargos franquistas aquí en Araba. Eta oroimen arlotik ere, oroimena merezi duen pertsona sarituko dute. Miguel Castells aulen alde egindako lana aitortuko diote Monzon Ganuza sariaren bitartez, Bergarako udalak eta Olaso Dorrea fundazioak ematen duten garaikurra Busturi errabokatuak jasoko du orten, martxoaren 10ean egingo duten ekitaldi irekian. Bilboko udaltzaingoak bere emaztea eta alabak mehatxatu zituen gizonaren bila jarraitzen du. Udaltzainen susmoen arabera, gizonak gogoz kontra atxiki zituen bere senitartekoak. Udaltzainak etxe bizitzara bertaratu ziren, baina ez zuten sartzerik izan. Orain bilatzen ari diren gizonak sarrera ukatu baitzien. Emakumea eta adingabeak onik zeudela egiaztatu ezin zutenez, udaltzainek indarrez sartzea erabaki zuten. Barruan zeudela ama eta adingabeak atera zituzten, gizonak baina leiho batetik ihes egitea lortu zuen. Eta ertzaintzak 54 urteko emakume bat atxilotu du Gernikan, iazko azaroan Bizkaiko udalerri honetan bere bikotekidaren aurkako hilketa delitua egotzita. Nazioarteari dagokionez aipamen bat ere egin beharra dugu, arma termiko eta termobarikoak erabili bai ditu Israelek Gazako genozidioaren bueltan, horixe barea ondoriztatu du ikerketa batean Al Jazeera hedabideak modu honetan beraz fisikoki desagerrarazi ditu milaka palestinar estatu sionistak. Gutxienez arma termiko horien bitartez, 2008 eta 42 pertsona desagerrarazi ditu Israelek, alegia temperatura oso altuen bitartez, gorpuzkiak ere hauts bilakatu ditu. Eta Real eta Atletiken arteko kopako final aurrekoak Gipuzkoarren alde dago une honetan, San Mamesen jokaturiko partidan, Beñat Urrintesen gol bati esker, kanporak eta aurreratu dira txuri urdinak. Gau bikaina, esan oso harro taldeak indun lanakin, esan lehenengo minututik azken arte nik uste nahi daun taldea demostratu dula izatea eta bueno, oso pozik, zale ere bai merezi zuten gau hau. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan badu nabarmentzeko jazoraren bat, Lander? Aipatzeko dugu, ohiko autopilaketak direla Bilbo inguruan, Leioan, Barakaldon eta Galdakaran, eta horrik gehitu barzaio istripu bat izan dela Bizkaia 30 kilometro, Bizkaia 30 errepideko 10. kilometroan, barkatu Barakaldon, Galdakaoko norantzan, ibilgailua bidetik kendu dute, baina autopilaketak mantentzen dira uneotan, arreta beraz. Eguraldiaren xetasunak Ikerri Barluzeak. Eguraldiak lasaialditxo bat hartuko du ostegun honetan. Goizpartean hodei dezenta gertuko da Kantauriar isurialdean, baina bereziki kostaldean eta Ipar Euskal Herrian eta bertan tartean zaparrada txikiren bat izatea ez da baztertu behar. Ez du euri askorik egingo, baina bertan zertxoet bustiko du. Gainantzeko lekuetan giro ateria izango da eta goizpartean ego isurialdean gainera ostarte politak nagusituko dira. Ondoren eguerdian eta arratsaldeko lehen orduetan eta Kantauriar isurialdean ere ostarte ederrak irekiko dira eta giro atsegina nagusituko zaigu lurralde osoan, baina azken orduetan ego mendebaldetik barna hodeiak ugarituko dira eta zerua estalirik ingeratuko da. Hala ere ez da euririk egiterik, espero. Mendebaldeko haizea zakar edo oso zakar ibiliko da, bereziki kostaldean eta Ipar Euskal Herrian eta gehien bat goizean, arratsala pixkanaka ahultzen joango da eta azken orduetan ego mendebaldetik finkatuko da. Temperatura minimoek orokorran bera ingo dute, minimoek eta maksimoek biek bera ingo dute, minimoak 6 eta 12 gradu bitartean errendituko dira. Maximoak Kantauriar isurialdean 13 eta 16 gradu bitartean eta maximoak Kantauriar isurialdean 13 eta 16 gradu bitartean eta hego isurialdean 12 eta 16 gradu bitartean. Temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira urte sasonetan ohikoa den bezala, altuenak aldiz kostaldean eta herriberan. Jarraizpurua teknikan otsailak 12 da osteguna. Informazioaren aria.
Euskararen aurkako beste epai bat eman dute Gipuzkoako teknikari plazetan, administrazio orokorreko teknikarien lan eskaintza publikoan eskainitako 34 plazetan, hizkuntza eskakizuna baliogabetu du auzitegi batek, Comisiones Obreras sindikatuak elegitea jarri ostean. Sindikatuak jakinarazi du proportzionaltasun soziolinguistikoak errespetatu behar direla. Zehazki, sindikatu honek hizkuntza eta lan eskubideak guztiz bateragarriak direla adierazi du, baina hau proportzionaltasun soziolinguistikoak errespetatua izan behar duela gaineratu du. Comisiones Obrerasek ohar batean azaldu duenez, errekurrituriko enplegu publikorako eskaintzek eta lanpostuen zerrenda nahita ez bete beharreko indizea gainditzen duela aipatu dute. Euskara eskakizunen kontrako hainbat elegite ezarri dituen sindikatu honek argudiatu du Euskal Administrazio gehienek 3. mailako hizkuntza eskakizunak ala C1 maila eskatu izan dutela unibertsitate gradua behar duten lanpostuetan, ala nola euskaraz irakasten duten unibertsitate irakasleen kasuan. Gaineratu dute ere, soilik 7.000 lagunek egiaztatu ahal izan dutela 4. graduko hizkuntza eskakizuna edota C2 maila Euskal Autonomia Erkidegoan, eta eskakizun hau hizkuntza profesionalentzat izan beharko lukeela beste lanpostu batzuetara zabaldu gabe. Comisiones Obrerasen aburuz, Euskal Administrazioek neurriz kanpoko hizkuntza eskakizuna dute, langilei euskara ikasteko baliabide eta bitarteko nahikorik eman gabe. Honela beraz, euskara ikastearen kostua privatizatu egiten dela deitoratu du eta langileen diruaren eta denboraren gain jartzen dela gehitu, gizartean arrakala handia sortuz. Eta horiekala Gipuzkoako Foru Aldundiko Administrazio Orokorreko teknikarien lan eskaintza publikoan eskainitako plaza guztietan hizkuntza eskakizuna baliogabetu ostean epaia publikoki kritikatu du Euskalgintzaren Kontseiluak. Hizkuntza eskubideen urraketak betikotu nahi direla salatu dute. Kontseiluaren ustez, botere judizialak hizkuntza politika egiteko eskumena bereganatu eta baldintzatu nahi du euskarek gaztelaniarekin parekatu nahi izatea gehiagizkotzat joz eta euskara eta euskaldunak gutxietxiz. Era berean ohartarazi du euskararen egoera kinka larrian dagoen momentu honetan oso kezkagarria dela erabaki honek eragingo dituen atzera pauso eta arriskuak. Administrazio publikoko langile guztiak elebidunak izan behar direla aldarrikatu du Kontseiluak, herritar guztien eskubideak bermatzeko eta euskararen normalizazioan aurrera egiteko bide bezala. Ezin ikusia nagusi izan duen agerraldia eskaini du Santos Zerdan, PSOEko antolakuntza idazkarioiak, esleipen publikoen Nafarroako ikerketa batzordean. UPNeko Javier Espartzari hilotz politiko izatea ala Nafarroako kanalaren lehenbiziko fasea manipulatu izan agotzi dio. Ikusmin handiak ala ikuspuntu nafar batek markatu du Santos Zerdanen agerraldia, abia puntuan ez zirudien hitza hartuko zuenik. Me quiero acoger a mi derecho a no declarar tal como me permite la Constitución española, la ley de enjuiciamiento criminal. Zerantzuteko eskubide aldarrikatuarren agerraldiak azkenean 4 ordu eta 20 minutuko iraupena izan du. Zatarra izan da hasiera, UPNeko Javier Esparzak lasai ote zegoen galdetu dio. ¿Cómo está, señor Cerdán? ¿Está tranquilo? No creo que le preocupe a usted cómo estoy yo. ¿Está tranquilo o no? Digo que no le preocupa a usted cómo estoy yo. Espartzak Zerdanen inputazio guztiak oroidarazi ditu eta argazkiak erakutsi ere. PSOEko militante hoiak irmoki erantzun dio, hiloz politikoa deitu dio. Está más dolido por los pactos que haya podido hacer el Partido Socialista que por cualquier obra en Navarra. Esta comisión no es la de los túneles de Belate, esta comisión es la de la venganza y el rencor por parte de UPN y más personalmente del señor Esparza, que como yo es un muerto político. Hori nahikoa ez eta gogora ekarri du lan erreformaren bozketan UPNeko Adanero eta Saiasek alderdiaren boto disiplina hautsi zutenean Esparzak negarrez deitu ziola. Estoy a punto de llorar, señor. Bueno, no hace falta que llore, que ya lloro. Ya lloro cuando me llaman, no se preocupe. Hala ere hautxigeria batean gelditu da gainontzeko akusazioekin. Zerdanek baieztatu du Nafarroako kanalaren lehen fasean esleipena gelditu eta ezkutuko bilera egin zutela Espartzaren etxean. No iba a denunciar la primera fase de la adjudicación del canal de Navarra, ¿no? La ampliación, en la que usted activamente paralizó una adjudicación y se reunieron la noche de antes en su casa para decir cómo tenía que ser la votación. Podemos hablar de eso. Usted y yo sabemos que hubo esa reunión, en su casa. Bigarren akusazioak aldiz, 30 urte dauzka, Javier Esparza zinegotzi egin zen urtekoa, PSNeko parlamentari izandakoak esan du futbol zelai baten truke sartu zela politika gintzan. Usted entró de concejal en 1995 en el Ayuntamiento de Ahoy a cambio de que le hicieran un campo de fútbol en Ahoy. Eso es prevaricación, creo yo, ¿no? Unión del Pueblo Navarroko kidearen erantzuna eta EH Bildu izan dira, bi gobernuen lapurreta lagundu izana egotzi dio De forma indecente y de la mano de EH Bildu ha robado
2 gobiernos en Navarra y ha cedido. Señor, bueno, ¿puedo terminar? Gainontzeko alderdiekin galdeketa askoz lasaiago izan da, EH Bilduko Adolfo Araizek galdetu dio, ea Espainiar inteligentzia zerbitzuen biktima sentitzen ote den. Se habrían realizado maniobras de espionaje ilegal contra usted para sustentar las acusaciones. Incluso hemos podido leer referencias a que Koldo García era una fuente policial. Bien, yo le pregunto, ¿cree que el hecho de que los audios fueran interceptados en los teléfonos de un confidente policial puede deberse a que había recibido algún encargo para grabarle a usted, pudiendo considerar a Koldo García como agente encubierto de la Guardia Civil? No lo sé. Lo que dice el informe que pudo ser espiado por terceros lo está diciendo el informe pericial, no lo digo yo. Antxon Alonsoren Zerbinabar enpresaren loturarik dagokionez, Santos Cerdanek erantzun du 2019ko hauteskundeen emaitza kaskarra dela eta politika uztea buruan izan zuela. En un momento donde yo iba a dejar la política y me ofreció participar con él en su empresa. Politika gintzari dagokionez esango dugu ere, lakuak asteazken honetan iragarri duela Zubietako eskuzaitzeta industrialdearen bueltan den Gipuzkoako espetxea, maiatzetik ekainera bitartera zabalduko dutela. Aldi berean Etxebizitza eta Hiri Agenda Sailak aurreratu du abian duela Martuteneko egungo espetxea ereisteko proiektuaren enkargua eta ondoren 400 etxebizitza babestu eraikitzea ahalbidetuko duen bizitegi eremu bat garatzea. Tira, egia da Martuteneko espetxeko espediente honek urteak daramatzala zain eta etxebizitza sailera, Jaurlaritzako etxebizitza sailera iritsi ginenetik, duela urte terdi eskas, espedientea desblokeatzea proposatu genuela. Lortu dugun lehenengo gauza izan da, eta gainera eskerrak eman edizkiot hemen dagoen etxebizitza ministerioari, kartzela zarreko zoruak etxebizitzaren esku jartzea. Txominene auzoko Arteleku plazan egindako ekitaldi batean eginda iragarpena. Bertan parte hartu dute Maria Jesus San Jose Justizia eta Giza Eskubideen sailburuak, Denis Itxaso Lakuako etxebizitza eta Hiri Agendaren sailburuak, David Lucas Estatuko etxebizitza eta Hiri Agendaren idazkariak eta Marisol Garmendia Espainiako gobernuaren ordezkariak. Bi gobernuok elkarlanean jardungo dugu Txominene auzo hau Donostiako klase ertain guztietarako alokairuko etxebizitzekin osatzeko eta gainera urbanizazioa zaindu, zuholdekota gaindituz eta Urumearen ondoko ibai ertzeko auzo guzti hori amaituz. Maria Jesus San Josek ere uste du zentro berria irekitzea funtsezko mugarria dela Euskal Espetxe eredua sendotzeko eta ezartzeko bidean aurrera egiteko. Esan du eredu hori erakusten ari dela konstituzioa modu gizatiarragoan eta eraginkorragoan bete daitekeela. Zigortzea zarago pertsonak prestatzen dituelako gizartean berriro bizitzeko. Korreosek Bilbon duen egoitza saldu dute, erosi egin dute eta hotel bilakatzeko asmoetan dira. Honen bueltan, eztabaida politikoa ere hasi berri da, eta EH Bilduk ohartarazi du kontrolik gabe daudela turismo arloko politikak eta hauei akabera emateko eskatu diete erakundei. Zazki, EH Bilduko Iker Casanovak zehaztu du, bere alderdia ez dagoela turismoaren aurka, turismo eskaintzaren kontrolik gabeko hazkundearen aurka baizik. Turismoari muga jarri behar zaio, turismoa kontrolatu egin behar dugu. Mugarik gabeko turismoaren hazkundea ez da onuragarria. Eta ekonomia osasuntsu batean turismoak ehuneko txikia okupatu behar du bere barne produktu gordinean. Bizkaian ekonomia industriala izan dugu, badaukagu eta eduki nahi dugu etorkizunean ere. Eta azkenik esango dugu baita ere, osasun publikoaren aldeko plataformak Osakidetzak banatu dituen iraungitako txertuen kasuan erantzukizunak argitzeko eskatu dituela. Barkamena eskatzea ez dela nahikoa uste du OBA plataformak, gertaturikoa larria dela eta maila guztietan erantzukizunak argitu behar direla gehitu du. Osasun sailburuaren abarne. Osasun publikoak bizi duen egoera muturreko eta larriaren adibide baino ez dela uste dute. Hedabidetara igorritako oharrean Euskal Herria Bilduk Gasteizko parlamentuan egindako galdera bati esker jakin dela gaitzetsi du eta gertaturikoa familiak isilarazteko estrategia izan dela. Akatxeak aitortu eta berehala ekin ordez, parlamentuko galdera hori egonez balitz zer gertatuko ziteken galdetu dute. Iraungitako txertoetan ez dagoela zer gertatu den salatu du eta Alberto Martínez sailburuak kaltetutako pertsonen kopurua murrizteko neurriak hartu dituela. Kaltetutako gehienak umeak izan dira. Informazioaren aria.
Goizeko 8:16, Arabak 90 urte behar izan ditu Francisco Franco eta Emilio Molari emandako orezko tituluak kentzeko. Ekimenak Batzar Nagusietako alderdi guztien babesa izan du, Voxena izan ezik. Dekretuak formalki eta behin betiko ezeztatzen ditu Francori eta Molari probintziako aita eta orezko diputatu nagusi gisa emandako izendapenak eta Arabako agiri eta dokumentu guztiek jasoko dutela baliogabetze hori. Iñaki Ruiz de Galarreta EAJko bozeramaileak esan du garrantzitsua dela arabarentzat demokraziaren aurka altxatu ziren bi pertsona hauei oreak kentzea. Habíamos tenido algún intento antes, pero nunca tan contundente. Y aunque pensemos que es tarde, no se nos ocurre un momento más acertado. Durante 50 años hemos interiorizado como sociedad civil que estos dos militares golpistas no merecían ninguna distinción. Errepublikaren aurka altxatu ziren bi militarrei emandako izendapen berezi horiek beraz, ia 9 hamarkadez mantendu dira. EH Bildurentzat gertaera honek erakusten du frankismoa ez dela sekulaan amaitu. 78ko erregimenean biziraun zuela baizik eta garaian moztu ez izanaren ondorioz, gaur egun ematen ari den fasismoaren gorakada zohartarazi du. Euskal Herrian ematen diren baldintzak baliatzea deitu du López Arroyabek askatasuna maila berrietara heltzeko. Ganberaren ordezkaritzaren 75% baino gehiagorekin. Gaur egun, harro, senti gaitezke, frankismoaren biktimak baztertzen zituen izendapen hauek kentzeaz. Eta argi eta garbi esaten dugu askatasuna izea garela eta izango garela gainera. Podemoserik ere erabakia ospatu dute, baina oraindik ere lanak egiteki gelditzen direla nabarmendu dute. A la retirada de estos títulos honoríficos a Franco y Mola seguirán también la retirada de otros muchos otorgados a importantes cargos franquistas aquí en Araba. David Rodríguez Podemoseko batzarkideak gogora ekarri du oraindik ere mantentzen direla buruzagi frankista askori emandako izendapen edo tituluak. Germán Gil Juste edota Camilo Alonso Benga generalak beste batzuen artean. PSerentzat estatu kolpe bat ematea ezin da hori bat izan eta asteazken honetan onartutakoa frankismoaren biktima guztiak aitortzeko mezua dela adierazi du. PPk ere alde bozkatu du. Kritikatu zori bai frankismoaren biktimekiko erakutsi den kontsentsu hau ez dela ematen etaren biktimekin. Eta talka politikorako esparru berri bat topatu dute EAJ eta PSE kasu honetan martxoak 3ko sarraskian estatuak izan zuen arduraren arira. Jeltzaleak sozialisten gandik aldendu dira estatuak martxoaren 3ko sarraskian duen erantzukizun zuzen adierazten duen zuzenketa bat erregistratu baitu Gasteizko legebiltzarrean gobernukidaren iritziaren aurka. Lakuako gobernukiden arteko enegarren ezberdintasuna EH Bilduk eta Sumerrek izenpeturiko legez besteko proposamen baten osoko zuzenketetan islatu da. Proposamen honetan, sarraskiaren 50. urteurrena dela eta Espainiar gobernuari eskatzen zaio estatuari Gasteizko 5 langileen erailketan izan zuen erantzukizun nagusi eta zuzena onartzea baita 1978ko San Ferminetan Germán Rodríguezen heriotzarekin amaitu zuen polizia operazioan izandako ere. Jeltzalek eta sozialistek ez diote osoko zuzenketarik aurkeztu testu honi, baina ohikoan egiten duten bezala, baina bai oso antzekoak diren bi zuzenketa ezberdintasuna bakarra eta nagusia da. Eusko Alderdi Jeltzaleak jatorrizko proposamena aurkeztu duen taldeak egin moduan, Pedro Sánchezen gobernuari eskatzen dio onar dezala estatuaren erantzukizuna eta bultza dezala maila goreneko adirazpen ofizial bat non jasoko den erantzukizun hori bere gain hartzen duela martxoaren 3ko gertarei dagokienez. PSren testuak ez dio inongo aipamenik egiten eskari honi. Eta azkenik aipatuko dugu baita ere Miguel Castelsi, Aulen alde egindako lana aitortuko diotela Montzon Ganuza sariaren bitartez. Bergarako udalak eta Olaso Dorrea fundazioak ematen duten garaikurra, Busturiar abokatuak jasoko du aurten, martxoaren 10ean egingo den ekitaldi batean. 2021etik gaur daño, sari honek bizi oso Euskal Herriaren, euskararen eta euskal kulturaren alde eman duten pertsonak omentzen ditu. Urtero sarituak euskal artistek gazte baten obra jasotzen du. Edizionetako hautatua Miguel Castells Euskal Herriko legediaren historian erreferente bihurtu den abokatua da. Busturian jaio zen 1981an eta gaztetatik bizi izan zuen injustiziaren errealitatea. Ama 5 urterekin hil zitzaion eta Terueleko bataila galdu ostean aita espetxeratu egin zioten. 1956tik aurrera abokatu aritu da eta ordutik Aulen alde lan egitea hartu zuen konpromiso pertsonal eta profesional gisa. 1960ko hamarkadan etako auzipetuen defentsarako taldeak antolatzen lagundu zuen eta 1970ko Burgosko prozesuko abokatuetako bat izan zen. Informazioaren aria.
Irungo alarde baztertzailean irekitako krisia kantinera batek agintari baten aurka tratu desegokia salatu ostean bere egiturako kupulara heldu da. Kargu gorena den generalak dimisio eman du, baita komandanteak ere. Haserre agertu dira ezarritako zigorraren aurreko erreakzio matxistarekin, hori bai, hitz hau erabili gabe Itxaso Leon. Irungo alarde diskriminatzailearen barruko tentsioak areagotu egin dira 200 kide inguruk agintari bati jarritako zigorraren aurrean izandako erreakzio matxistaren ondorioz. Kantinera batek adierazi ostean portaera desegokia izan zuela. Azken kapitulua alardeko generalaren dimisio izan da, hau da, erakunde honetako kargu gorenarena. Asier Etxeparek gutun bat argitaratu du agintari hori indarrean dagoen ordenantzaren arabera espedientatzeko erabakiaren alde. Horren aurretik alardearen batzordea zigorra zehazteko bildu zenean kalean nabari zen matxina da 8 kapitainen aurkako berariazko jarrerarekin iritsi zen kupulara ere. Etxepare generaloiak ordenantza ez betetzeagatik arduragabe jokatzea leporatzen die. Beste dimisio garrantzitsu bat dago paraleloan, Ruben Frailerena, alarde tradizional honetako infanteriako komandantea zena 2020tik. Etxeparek denbora gutxi zeraman general gisa, 2 urte eskas. Astearte honetan argitaratutako harrean gertatutakoaren berri eman eta emandako pausoak defendatzen dira. Asteleneko bilera egun gogor, zaratatxu eta lotxagarritzat jo dute bertan. Gaia joan den udatik dator, baina etzen jendaurreratera hil honen hasierar arte, orduan bildu baitzen alardearen batzordea eta erabaki baitzuen kantineraren salaketan adierazitako agintearen aurkako zehapen espedientea. Eliario Basko egunkariak adierazi zuenez, emakume horrek ukituak jasan zituela adierazi zuen, baina gaia oraingoz ez zegoen judizializatua. Emakumeak azaldu du presio asko jasotzen ari dela salaketa jarrez dezan. Testigantza horren ondorioz, alarde baztertzailearen batzordeak agintari hori zigortzea erabaki zuen eta horrek kargutik kentzea ekarriko du eta behar bada datozen 2 urteetan desfilatzea eragotziko dio, naiz eta oraindik alegazioak aurkezteko denbora irekita egon. Alarde diskriminatzaile honetako pertsona talde zabal batek ez zuen erabakia onartu, aitzitik 200 bat lagunek elkarretaratzea egin zuten bileraren aurrean alardeko batzordeko eta agintarien batzordeko kidei herri eta eginez sarreran zein irteeran. Haren dimisio eskatu zuten garrasika. Horren ondoren 8 kapitainen zigorraren aurkako jarrera etorri zen. Kupulako 2 dimisio hoien azken eragilea. Ekonomia kontuetan berriz esango dugu, Lakuako gobernuak 2030 bitarte landa eremuaren etorkizuna indartzeko neurriak aurkeztu ditu. Herrietan bizi kalitatea hobetzeko, jarduera ekonomikoa bultzatzeko eta gizarte eta ingurumen jasangarritasuna bermatzeko neurriak biltzen ditu plazaratu den planak. Aitor Prieto. 2030 landa garapen estrategia izeneko plana aurkeztu du asteazken honetan Lakuak Gasteizko parlamentuan. Amaia Barredo, Eusko Jaurlaritzako elikadura, landa nekazaritza eta arrantzako sailburuak azaldu du plan hau plangintzan, gobernantzan eta dinamizazioan egituratzen dela, eta 12 jarduera ardatz dituela. 3 ardatz nagusi daude, plangintzan, gobernantza eta dinamizazioa, 3 elkar lotuta daude eta batera ulertu behar dira emaitzak eraginkorrak izan daitezen. Aurre ikusitako jardueren artean, Barrerok 3 nabarmendu nahi izan ditu. Herrietako bizi kalitatea hobetzeko proiektu estrategikoen sustapena, irtenbide berritzaile eta digitalak txertatzen dituzten ekimenen garapena, eta lehentasunezko esparruei lotutako proiektuak abiaraztea. Ekintza zehatzak martxan jarriko dira herrietan bizi kalitatea hobetzeko, digitalizazioa eta berrikuntza sustatzeko eta etxe bizitza mugikortasuna edo gazteria bezalako arloetan aurrera egiteko. Estrategia honek, besteak beste, landa eremuko ekintzailetza eta dibertsifikazio ekonomikoa babesteko neurriak jasotzen ditu. Agroindustriari, turismo jasangarriari, bioekonomiari edo ekonomia sozialari lotutako hainbat jarduera sustatuz. Sailburuak adierazi du, proiektu honen erdigunean pertsonak daudela, eta landa eremuetako biztanleen bizi kalitatea eta aukerak bermatzea dela estrategiaren xede nagusia. Estrategia honen erdigunean pertsonak daude, landa eremua ez da soilik lurralde bat, komunitatea da, bizimodua da, eta gure ekonomiaren eta kulturaren parte garrantzitsua. Helburua argia da. Herrietan bizi eta lan egiten dutenen bizi kalitatea hobetzea eta etorkizunerako aukerak bermatzea.
Elala besteila Ziru eta Etxalde sindikatuen Nafarroko parlamentuan EH Bilduk eta Geroa Baik erregistraturiko lanbidearteko gutxieneko soldata propio baten aldeko lege proposamena onartzeko eskatu diete gainontzeko alderdi politikoi, kolektibo ahulenei mesede egiten dielako eta autogobernuan aurrera pausoa delako. Bertan gogorarazi dutenez, Nafarroako parlamentuak herri ekimen legegile baten tramitazioak galarazi zuen, naiz eta 18.316 sinadura bildu, martxan jartzeko eskaz ziteken gutxienekoaren hirukoitza. Tramitatu ez izana justifikatzeko ganberako zerbitzu juridikoek planteatu zuten Nafarroarentzat lanbidearteko gutxieneko soldata propio bat eramateko formula lege proposamen baten bidez izango zela, eta hala egin dute Euskal Herria Bilduk eta Geroa Baik. Lab sindikatuko Imanol Karrerak azaldu duenez, proposamen horretan planteatzen dena da Nafarroak bere lanbidearteko gutxieneko soldata propioa finkatzeko eskumenak izatea. Esan dezakegu helburua lortu dugula eta EH Bilduk eta Geroa Bai aurkeztu dute lege proposamen bat Espainiako langileen estatutoa aldatzeko. 27. artikulua aldatzeko eta erkide guztiei aukera emateko bere soldata propioa ezartzea. Langileen estatutuaren aldaketa hori lortzeko lehen urratsa da Nafarroako parlamentuak foru lege bat onartzea estatuko gobernuari dei eginez, estatuko lege bat susta dezan Madrilgo Kongresuan Espainiako Konstituzioaren 87.2 artikuluak aurre ikusten duen bezala. Eta aipatuko dugu, baita ere Hego Euskal Herriko enpresen bueltan, ia 5.000 enpresa berri registratu direla 2025 urteko ekitadian zazki 4.900 eta 94 Estatistikako Institutu Nazionalak jakitera mandunez. Lurraldeka Arabak 528 sortu zituen, Bizkaiak 2.151 eta Gipuzkoak 1.272. Nafarroak berriz 1.033 sozietate berri sortu zituen iaz. Zifra horiek 100etara eman da, EAN erregistratutako enpresa berrien indizea 1,4 igo da 2024arekin alderatuta, igoera txikiagoa izan da Nafarroan 2,9. Informazioaren aria. Bi minutu goizeko 8:30 izan daitezen eta nazioartera begira jarriko gara. Israelgo lehen ministroarekin izandako bilkuran Donald Trump Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak Benjamin Netanyahuri esan dio Iranekin negoziatzen jarraituko duela. Azken honek Ayatollahen erregimenarekin elkarrizketa ororen aurka dagoela argi utzi ostean. Oñatza Izburu, egunon. Egunon pelle eta entzule guztia, bai, Netanyahu Trumpekin bilduta etxezurian, Washington eta Teheranen arteko negoziak eta bere interesetara ekartzen saiatzeko edo zuzenean saboteatzeko. Herrialde Persiarraren kontrako erasoak beharrezkoa direla berraitzi baitu azken asteotan Tel Aviv. Bileraren ostean Trumpek Truth Social sare sozialean esan duenez, bilera oso ongi joan da, baina ez da behin betiko ezerra adostu, argi utziz, Iranekin bere programa nuklearraren buelta negoziatzean akordioa lortu daiteken ala ez ikusteko jarraituko dutela. Eta aipatuko dugu ere, bien bitartean Israelen argudioekin lerratuz, Frantziar gobernuak Nazio Batuen erakundeak Palestinarako duen errelatore berezi Francesca Albaneseren dimisio eskatu du, Israeli egindako kritika publikoengatik. Bai aldi berean, nazioarteko auzitegiek genozidio egotzi duten Netanyahuri Frantziako aire espazioaren gainetik egan egitea ahalbidetu du ere Elisioak. Eta aipatuko dugu ere, Irani dagokienez milaka lagun irten direla kalera Trumpen eta Ameriketako Estatu Batuen aurkako protestan, iraultza islamiarra horitarazteko urteurrena izan da, eta gobernuaren aurkako azken manifestazioen erantzun gisa ere hartu dira topaketa hauek. Milaka lagun atera dira protesta horietan, azken asteetan Estatu Batuaken eraso eta mehatxuek krisi ekonomiko latza utzi dute Iranean. Azken 57 urtetan bezala, hain zuzen aipatu duzu moduan iraultza islamiarra oroituz atera dira. Kalera kanpoko mehatxu edo esku hartzei aurre egingo dietela adierazi dute Teherango plazan elkarturikoek. Masud Pezeshkian, Irango presidentea batasun nazionalerako deia egin du eta barkamena eskatu herrialdea deituan arazoa direla eta Irango herritarren ahotsa entzuteko prest dagoela ere esan du Pezeshkianek. Irango gobernuak 3.117 lagun hil direla aitortu da azken asteotako protestetan, baina gobernuz kanpoko erakunde 6.000-tik 11.000 arteko heriotzak izan direla kalkulatzen dute. Eta arma termiko eta termobarikoak erabili dituela Israelek Gazako genozidioan ondorioztatu du ikerketa batean Al Jazeera hedabideak. Modu honetan fisikoki desagerrazi ditu milaka palestinar estatu sionistak.
Hori da, gutxienez arma termikoien bidez, 2.842 pertsona desagerrarazi ditu Israelek, alegia temperatura oso altuen bidez, gorpuzkinak ere hauts bihurtu. Gazako giza defentsako talde diote, azterketa forentzen bidez, etxebizitzan bizizina lagunen eta aurkitutako gorpuen konparaketa bidez, ilea, odola edo arrasto biologikoak lortu dituztela pertsona hauen identifikazioa. Al Jazeera telebistak adituak kaldekatu ditu eta nazioartean debekatu dauden bomba termikoiek 3.500 gradu zentigradu har ditzakela diote, edo zer suntsitu edo desagertarazien dezaketela. Erreportaje horretan, Vasili Fatigarov aditu militarrak ere hitz egiten du, materia organikoa segundutan desagertarazten dutela bomba horiek azaldu du. Erregaiz betetako hodi bat sortzen du airean. Hodei horrek su hartzen du, suzko bola handi bat sortzen da eta hala hutsaren efektu hori lortzen du. Mediku baten ahotsa ere badakar, presio eta oksidazioarekin fluidoak irakin eunak lurrundu eta errauts bihurtzen direla. Ikerketa dio, estatu batuetan egiten diren zenbait munizio dituzten konposaketa kimikoek gizakia segundutan errauts bihurtzen dutela. Genozidio Israelek soilik ez, nazioarteak ematen dizkien medioen bidez, genozidio orokortua dela salatu dute. Eskerrik asko Beñat. Bai, arte. Eta nazioartean jarraituta esango dugu ere Carles Puigdemonti legezko babesa emateko eskatu diotela fiskaltzak eta estatuko abokatutzak konstituzio auzitegiari, auzitegi gorenak presidente ohiari amnistia ukatu ostean. Auzitegi gorenak politikari katalanari dirua bidegabe erabiltzeagatik delitzua egotzi ostean fiskaltzak eta estatuaren abokatutzak konstituzionalera joko dute eta haren oinarrizko eskubideak urratu direlakoan, epaitegi horrek berak ebatzi baitu amnistia legearen konstituzionaltasuna. Kirol aria, naiz irratian. Reala eta Atletiken arteko kopako final aurrekoa Gipuzkoarren alde dago. Une honetan, San Mamesen jokaturiko partidan, Beñat Turrientasen gol bakarrari esker, kanporaketan aurreratu dira txuri urdinak. Iraia Kamra, egunon. Egunon Pei eta egunon entzuleak, bakoitza momentu oso ezberdin batean dago une honetan. Reala Mataratzoren iritsirerekin bolada bikainan dabil eta Atletik Europan aritu izan ordaintzen ari da. Azken 7 denbora ditan, 7 izan da Atletik final aurrekoetan, baina bibian Paredes eta Juri esaterako min hartuta ditu. Realak azken 3 urtetan jarraian sailkatu da final aurrekoetara eta urte hasi denetik ez du partida bakar bat ere galdu. Partidaren hasiera errespetu handiz eta dominatzaile garbirik gabe hasi zuten, baina Reala gutxinaka Atletiken atera gerturatu eta aukera garbiak izaten hasi zen. 25. minutuan izan dute txuri-urdinek aukerarik garbiena Marin Padillaren aurrean bakarrik geratu da, baina atezainak asmatu egin dio. Minutu gutxira alboko sake batean Jon Martinek buruz jo eta atezain mexikarrak geldiaraztea lortu du gutxira, kaletak rematatutako baloi batek Laporteren eskua jo, baina ez du penaltirik adirazi epaileak. Atsedenaldiaren ondoren Oiartzabalek izan du lehen aukera eta Marinek ere zutoinera bidali du baloia. Partidu hasi denetik ordu betera iritsi da Gipuzkoarren gola Turrientesen eskutik. Gau bikaina, esan oso harro taldeak indun lanakin, esan lehenengo minututik azken arte nik uste nahi daun taldea demostratu dula izatea eta bueno, oso pozik, zale ere bai merezi zuten gau hau, baina lehenengo pausa eman deu, baina handikan bueltako partido gehitzen da. Aldaketak egin bai, baina Atletikek gola sartzeko aukera garbirik ez du sortu. Atletikeko Alex Padilla atezaina. Da aurpegia eman deula, bai guk, eta nire sentsazioa da behaien aldetik, jokaldi erabakigarriak golian bukatu da. Guk ere guriak aukitugu, baina jugola hola da, eta esan dizuten bezala ez da beste ezer gehatzen hurrengo partidua pentsatzeko. Infrentzuaren bi aldeak entrenatzaileen aldetik, pozik baina itzulerako partidoren garrantzia azpimarratuz Mataratzo. So I'm happy about the game. We should have scored maybe one more goal, but that's okay. We take this advantage into the home game and hopefully continue on to the final. Bestalde, Jordan Stolz estatu batuarrak irabazi du urrezko domina Milan Cortinadean petzon jokatzen ari diren negunko olimpiar jokoetan izotzpistako 1000 metroko abiadura proban. Stolzek minutu bat 6 segundo eta 28 milisegunduko denbora egin du, hau da errekor olimpiko berria ezarri du. Proba berean parte hartu du Daniel Milagros 23 urteko patinatzaile nafarrak. Iruindarrak bere lehen parte hartze olimpikoan 27. postuan bukatu du, minutu bat 11 segundo eta 25 milisegunduko denborarekin domina
bikainetatik oso urrun eta irabazlearen gandik 4,87 segundura. Eta bestalde azken laurdenean 12:24 partziala lortu ostean irabazi dio talde bilbotarrak PAOK Salonikari. 87 eta 88 izan da azken emaitza. Ondorioz kanporaketak guztietan etxean jokatuko ditzulerako neurketa. Final laurdenetan esaterako Turkiako Aliaga Petkimsport taldea gainditu beharko du. Ponsarnaren mutiak azken 2 minutuetan lehen laurdenaren zatirik handienean egindako lanona zakarrontzira botatzeko zorian egon dira. Une oro atzetik baina markagaioan gertu izan dira laurdenaren amaieran izan ezik. Urtarriaren 2an Bilbao arenan Valentzia Basket txendoaren aurrean jipoi historikoa jaso ondoren, Surnek 6 garaipen lortu ditu Endesaligan eta 4 gehiago Europako txapelketan. Eta azkenik Bilbon abiatuko da 2026ko itzulia erlojupeko etapa batekin. Apirilaren 6tik 11 izango da aurtengo edizioa Bizkaiako hiriburuan 14 kilometroko erlojupeko batekin hasita eta Bergaran amaituko da 6 etaparen ostean. 809,6 kilometro edukiko ditu guztira, metatutako malda 16.154 metrotik gorakoa izango da. Bilbon hasiko da itzulia erlojupeko labur batekin 14 kilometro eskas izango ditu bideak eta lehen aldeak ateratzeko egokia izan daiteke. Bigarren Iruñean hasi eta mendukiloko kobazuretan amaiera izango du. Txirrindulariak bete-betean sartuko dira itzuliko ibilbide tarte klasikoan. Hirugarrena Basaurin hasita amaituko da 152 kilometrorekin etapa hau kilometro kopuru ertainekoa izango da, baina iaia 2009 metroko malda edukiko du. Laugarren etapa mugimendu taktikoetarako aproposa izan daiteke. Bigarren egunez ibilbide zirkularra izango du Galdakao inguruan. 167 kilometro eta 3200 metroko desnibela izango du. Ondoren etapa erregina izango da edizioko jardunaldirik gogorrena. 176,2 kilometro izango ditu, malda positiboa 3840 metrokoa izango da eta Eibarko ohiko ibilbidea egingo dutela kontuan hartuta sailkapen nagusirako egun handia izango da. Azken etapa ez da arrunta izango, laburragoa bada ere, iaia 3000 metroko malda edukiko duenez nahikoa izango da tentsioari amaierar arte eutsi alizateko. Antzola eta Bergara lotu beharko dute azken egunean. Eskerrik asko Ireia. Gero arte. Ez naizena, ote naiz ni azkenean. Jaialai liburua argitaratu du Gaizka Arostegik zesta puntari buruzko euskarazko lehenbiziko eleberria da, thriller bat. Ondo du, kasu honetan eta Elkar argitaletxearen eskutik argitaratu du. Garazi Castaño. Mundu osoan ospetsua den euskal kirola da zesta punta. ETBko kirol emankizunetan lan egin izan du Arostegik eta ari horri tiraka ondu du Jaialai. Asteazken honetan Donostian aurkeztu du liburua Xabier Mendiguren editorearen laguntzaz. Idazleak azaldu duenez, zesta punta kirol soil bat baino gehiago delako erabaki zuen honen inguruko novela idaztea. Munduan mende bat baino gehiagoko ibilbidea duela azpimarratu du, esate baterako, Ameriketako Estatu Batuetan, Kuban, Argentinan, Txinan, Egipton edota Filipinetan. Zesta puntak badu nolabaiteko epika bat, nolabaiteko mitologia bat, badu xarma berezia beste kirolik nik dakidanez bintzat ez daukatena. Nolabait ere, zesta punta har daiteke bizitzaren metafora bezala. Badu grina, badu pasioa, badu borroka, badu dirua, badu sexua ere, badu arrakasta, badu porrota, eta bueno, osagai horiekin, ez dakit, zierraragarria da idazle batentzat, liburu bat idaztea, ezta? Martin Larralde da liburuaren protagonista, izenarekin Ruper Ordorikaren kantari keinu bat egin dio. Urte askoan munduko frontoietan ibilitako puntista da Larralde eta Euskal Herrira, Cadillac Eldorado batean itzultzen denean hasten da eleberria, 1989ko Estatu Batutako pilotarien grebarekin batera. Gizon, ez da gizon erraza, orbaindu gabeko zauriak dauzka, bai bihotzean, bai gorputzean ere, iesi dator, hor Ameriketan arazotan sartu da, eta, erabakitzen du, ez dakizen bat urte, Euskal Herrira etorri eta gero, etxera etortzea, sorlekura etortzea. Iesi dator, baina oso zaila da nor bere buruaren gandik ez egitea, eta hemen aurkituko bitu, etxai zaharrak, maitale zaharrak ere,
aspaldiko mamuak, iraganeko mamuak. Hala, bi denboratan eta bi espaziotan kokatutako thrillerra ondu du. Alde batetik, 70ko hamarkada, Miamin, zestalarien urrezko urteetan, alegia eta bigarrena 80ko hamarkada bukaeran Euskal Herrian, larralderen itzuleran kokatua. Arrostegi ez da inoiz egon Miamin, hala aitortu du aurkezpenean, baina dokumentazio lan serioa egin du eleberria idazteko. Idatzi dituen liburu guztietan, niretzat, lotsagarria izango zen hanka sartzea. Norbaitek esatia, hau ez da posible, osea, hanka sartu zu. Eta orduan saiatzen naiz, ahalik eta dokumentazio onena egiten. Zer gertatzen da? Claro, hau eleberri bada, fikziozko historio bat da, eta azkenean neure lizentziak hartzen ditut. Hala ere, saiatu naiz, ondo dokumentatzen, irakurtzen, jentearekin hitz egiten, hemen dago Ignacio Zulaika, puntabari hoia, berarekin berak lagundu dit, eta eskertzen diot, eta eskerrona agertu nahi diot hemen. Eta emakume eta neska zientzialaren egunean, Donostiako akuariumean egindako ekitaldiak itxi du jardunaldia eta honen bueltako jardunera programa. Adierazpen bat aurkeztu dute gogoeta kolektibo baten emaitza etorkizuneko zientzia inspiratzeko. Emakume eta neska zientzialarien nazioarteko egunean amaitu da 10. edizioa. Donostiako akuariumean egindako jai ekitaldi batekin. Zientzia bidezkoago bat aldarrikatuz amaitu da aurtengo edizioa eta adierazpen bat plazaratu dute. Adierazpena gogo eta prozesu kolektibo baten emaitza da eta ekintza plan bat jasotzen du ekimenaren ildo estrategikoak markatuko dituena. Ospakizunaren ardatza izan zen eta emakumeek zientzian eta teknologian duten papera indartzen jarraitzeko abiapuntua. Ekitaldian izan ziren Jon Gurrutxaga Gipuzkoako Foru Aldundiaren partetik, Ander Larrinaga Arabako Foru Aldundiaren partetik eta Eider Mendoza Gipuzkoako Aldun Nagusia, besteak beste. Erakunde parte hartzaileetako ordezkariak eta jarduera aurrera ateratzea ahalbidetu duten voluntarioak ere izan ziren ekitaldian. Antolatzaile eta parte hartzaileek oso modu positiboan baloratu dute jarduera ugariko emakumeak zientziaren edizio hau. Parte hartze handia izateaz gain, oihartzun handia izan baitu komunikabideetan. Hau zapore ona utzi dutela adierazi dute azken balantzean. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Eta errepidetara begira bukatuko dugu albistegia Lander, une honetan badugu nabarmentzeko jazoeraren bat? Nabarmentzeko ditugu, Nazional 627 errepidean Barakaldon Galdakaoko norantzan auto bat matxuratu dela eta autopilaketa daude, trafikoa oso motel doa tarte hortan. Bestalde ohiko autopilaketak ditugu ere Bilboko sarreran, Leioan, Barakaldon eta Galdakaon, eta beste istripu bat izan da Bizkaia 30 errepideko 10 kilometroan Barakaldon Galdakaoko norantzan. Ibilgailua bidetik kendu dute, baina autopilaketak gehituz doaz. Bestalde, A51-24 errepidea moztuta dago, bidea oztuatuta dagoelako bi erreietan. Adibili beraz, gaurko honetan auto hartu behar izan ez gero, zergaitik? Abisu horian gaudelako haizea dela eta horren ondorio ere bada, Nilsek eitzak ia 8 metroko olatuak eta 150 kilometro orduko haize boladak utzi dituela kostaldean. Eta esango dugu, abisua arratsaldeko 6 arte izango dela indarrean, nabigazioko arriskoagatik eta kostaldeko inpaktuagatik. Zehazki haizeari dagokionez esango dugu, Matxitxakon gau honetan ia 150 kilometro orduko haize ufadak neurtu dituztela, Jaizkibelen 126 kilometro ordukoak, Oizmendin 119 kilometro ordukoak eta Moredan berriz 94,9 kilometro orduko haize ufadak izan dira. Eguraldiaren nondik norako guztiak Iker Ibarluzeak. Eguraldiak lasaialditxo bat hartuko du ostegun honetan. Goizpartean hodei dezenta gertuko da Kantauriar isurialdean, baina bereziki kostaldean eta ipar Euskal Herrian eta bertan tartean zaparrada txikiren bat izatea ez da baztertu behar. Ez du euri askorik egingo, baina bertan zertxoet bustiko du. Gainantzeko lekuetan giro ateria izango da eta goizpartean ego isurialdean gainera ostarte politak nagusituko dira. Ondoren eguerdian eta arratsaldeko lehen orduetan eta Kantauriar isurialdean ere ostarte ederrak irekiko dira eta giro atsegina nagusituko zaigu lurralde osoan, baina azken orduetan hego mendebaldetik barna hodeiak ugarituko dira eta zerua estalirik geratuko da. Hala ere ez da euririk egiterik, espero. Mendebaldeko haizea zakar edo oso zakar ibiliko da, bereziki kostaldean eta ipar Euskal Herrian eta gehien bat goizean, arratsalda pixkanaka ahultzen joango da eta azken orduetan hego mendebaldetik finkatuko da. Temperatura minimoek orokorran bera ingo dute, minimoek eta maksimoek biek bera ingo dute, minimoak 6 eta 12 gradu bitartean errendituko dira,
Maximoak Kantauriar isurialdean 13 eta 16 gradu bitartean, eta maximoak Kantauriar isurialdean 13 eta 16 gradu bitartean, eta hego isurialdean 12 eta 16 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira urte sasonetan ohikoa den bezala, altuenak aldiz kostaldean eta herriberan. Bada dena hasten den egun bat. Eskola aukeratu zaurrak nola haztea nahi dugun erabakitzen dugu. Kalitatezko hezkuntza baten alde egiten dugu, errespetua, aukerak eta bizikidetza bikainak diren leku batean. Euskal Eskola Publikoa, kalitatezko hezkuntza. Aurrematrikula otsailaren 2 irekita. Hezkuntza saila, Eusko Jaurlaritza. Burdindegi honek aukera profesionalik handiena dauka. Instalaziorik handienak eta erosoenak eta aholkularitzarik onena tresnei eta makinei dagokienez. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Erantzunik profesionalena hauetan ere bai. Iturdindegia, laneko arropa, eraikuntza materialak, pintura. Bai, Alkainen. Informazioaren aria. Heldu zegu, analisi mailaren tenorea eta gaurko honetan naiz eta garako kazetariak izango ditu. Hemen daude, Martxelo Diaz eta Laia Sierra, egunon. Kaixo, egunon. Egunon. Zer modu zaudete? Ongi izan beharko. Ondo, bai. Gaur ostegun gizena da, ez dakit, begiz jota dauzkazu inauteriak? Bueno, egia esan ez daukagu plan berezirik, bueno, saietuko gara alba da, zerbait disfrutatzen. Alaia? Bai, barkatu. Bai, hemen ez daukagu plan berezirik ere, baina, bueno, igual, asteburuan edo, buelta bat eman beharko. Hori da, eman beharko. Gaurkoan behintzat, utzi beharko dizkiogu bigarren kafeko lagunei inauterien kontuak, ostegun gizen honetan, guardian, 12:00 aurrera emango digute bertan Tolosan gertatzen denaren berri, Tolosako txupinazo hori, eta jakin bakizue, baina nezakit, inauteritik gutxi izan zuen atzokoan, Iruñeko parlamentuan, bertan izan zen agerraldiak, zehazki ezin ikusia nagusi izan baitzen agerraldi honetan, han izan zen Santos Zerdan PSOEko antolakuntza idazkari ohia, esleipen publikoen Nafarroako ikerketa batzordean, eta UPNeko Javier Espartzari hilotz politiko izatea la Nafarroko kanalaren lehen fasea manipulatu izana egotzi dio. Ikusmin handiak ala ikuspuntu nafar batek markatu du Santos Zerdanen agerraldia, abia puntuan ez zirudien hitza hartuko zuenik. Me quiero acoger a mi derecho a no declarar tal como me permite la Constitución española, la ley de enjuiciamiento criminal. Ez erantzuteko eskubidea aldarrikatu arren, agerraldiak azkenean 4 ordu eta 20 minutuko iraupena izan du. Zatarra izan da hasiera, UPNeko Javier Esparzak lasai ode zegoen galdetu dio. ¿Cómo está, señor Cerdán? ¿Está tranquilo? No creo que le preocupe a usted cómo estoy yo. ¿Está tranquilo o no? Digo que no le preocupa a usted cómo estoy yo. Espartzak Zerdanen inputazio guztiak oroitarazi ditu eta argazkiak erakutsi ere PSOEko militante hoiak irmoki erantzun dio, hilotz politikoa deitu dio. Está más dolido por los pactos que haya podido hacer el Partido Socialista que por cualquier obra en Navarra. Esta comisión no es la de los túneles de Brate, esta comisión es la de la venganza y el rencor por parte de UPN y más personalmente del señor Esparza, que como yo es un muerto político. Hori nahikoa ez eta gogora ekarri du lan erreformaren bozketan UPNeko Adanero eta Saiasek alderdiaren boto disiplina hautsi zutenean Espartzak negarrez dituziola. Estoy a punto de llorar, señor Bueno, Cerdán. no hace falta que llore, que ya lloro, A punto de llorar ya lloro cuando me llaman, no se preocupe. Hala ere, hau txikikeria batean gelditu da gainontzeko akusazioekin. Zerdanek baieztatu du Nafarroako kanalaren lanen lehen fasean esleipenak gelditu eta ezkutuko bilera egin zutera Espartzaren etxean. No iban a denunciar la primera fase de la adjudicación del canal de Navarra, ¿no? La ampliación, en la que usted activamente paralizó una adjudicación y se reunieron la noche de antes en su casa para decir cómo tenía que ser la votación. Podemos hablar de eso. Usted y yo sabemos que hubo esa reunión en su casa. Bigarren akusazioak aldiz, 30 urte dauzka Javier Esparza zinegotzi egin zen urtekoa. PSNeko parlamentari izandakoak esan du futbol zelai baten truke sartu zela politikagintzan. Usted entró de concejal en 1995 en el Ayuntamiento de Ahoy a cambio de que le hicieran un campo de fútbol en Ahoy. Eso es prevaricación, creo yo, ¿no?
Unión del Pueblo Navarroko kidearen erantzuna eta EH Bildu izan dira, bi gobernuren lapurretan lagundu izana, egotzi dio Cerdani. De forma indecente y de la mano de EH Bildu, ha robado 2 gobiernos en Navarra y ha cedido. Señor, bueno, ¿puedo terminar? Gainontzeko alderdiekin berriz galdeketa askoz lasaiago izan da, EH Bilduko Adolfo Araize galdetu dio ea Espainiar inteligentzia zerbitzuen biktima sentitzen ote den. Se habrían realizado maniobras de espionaje ilegal contra usted para sustentar las acusaciones. Incluso hemos podido leer referencias a que Koldo García era una fuente policial. Bien, yo le pregunto, ¿cree que el hecho de que los audios fueran interceptados en los teléfonos de un confidente policial puede deberse a que había recibido algún encargo para grabarle a usted, pudiendo considerar a Koldo García como agente encubierto de la Guardia Civil? No lo sé. Lo que dice el informe que pudo ser espiado por terceros lo está diciendo el informe pericial, no lo digo yo. Antxon Alonsoren Zerbinabarre enpresaren loturari dagokionez, Santos Cerdanek erantzun du 2019ko hauteskunden emaitza kaskarra dela eta politika uztea burua izan zuela. En un momento donde yo iba a dejar la política y me ofreció participar con él en su empresa. Jakin dugu, zer iruditu zaizuen agerraldiaz, bereziki ikaragarria izan da Javier Espartzarekin izan duen talkalaia. Bai, bitxia da entzutea, nik ez nukan entzun da, hori hitz egiteko izan zuten modu hori, eta tentsioa nabaria delako, eta ikusiko dugu zelan konpontzen den auzia eta bereziki Espartzarekin harreman hori lasaitzen ote den ala ez, baina behintzat orain arte ikusi duguna deigarria da haien arteko tentsio hori oso nabaria delako. Martxelo? Bai, hasiera batetikan ikerketa batzorde hau eskubiaren mesedetan antolatzen zala, azkenean Nafarroako politikagintza lokazteko helburuarekin, eta ni uste hori oso argi geratzen ari dela, baten ari diren agerraldi guztietan, ez? Egia da Santos Cerdanena, oso berezia izan dela, ez? Uste lehen aldia dela horrelako dirazkenak egiten ditula Santos Cerdanek, ez? Kartzeladera zenetik, komunikabideak eretxearen atarian daude Milagron, eta Faiara epaitegira joaten denean sinatzera hor daude ere, eta inoiz ez du esarrezan, eta ni uste atzo arte, ez? Eta zentzu horretan ni uste afera guzti honetan, nahiko esanguratsua dela, eta badaudela hainbat elementu azpimarratzekoak. Lehenik eta behin Espartza berak onartzen du, azkenean guzti honen jatorria ere, beak gobernuak lapurtzarena aipatzen duena, ez? PSNek, jarrera aldaketa bat izan zuen Nafarroan, eta UPNri sostengua emateari utzi zion, eta horrelako akordio zabalak, akordio aurrerakoiak egiten ditu orain, geroa bai, H Bildurekin eta Kontigo zurekin ekin. Eta honen ondorioa da, eskubia aginte eremuetatik kanpo gelditzen dela. Eta hori da, azkenean, ni uste, UPNri eta Javier Esparzari min egiten diona, ez? UPNren partetik egotzi nahi dietena, Cerdanek negoziazioak egin izan zitula. Eta H Bildurekin, adibidez, Iruñeko udalaren zentsura mozioa adostu zuela, eta Txibiteren gobernua ere adostu zuela, ez? Baina, azkenean ere hor ikusi da, Espartza berak ere Cerdanekin negoziatu zuela, ez? Eta larren erreformaren aldaketaren inguruan hor akordio bat zegola. Azken finean ere akordio horretan EH Bildu baztertzeko ere akordio bat zegoen, ez? Azken finean hor Espartzan uste trebea izan zala, bere kartak ongi jokatu zituela eta akordio bat lortu zuen Madrilgo PSOErekin, Nafarroako politika gintzan eragina izango zuena, baina jokaldia gaizki atera zitzaion, Sergio Sayas eta Carlos García Danerok traizio bat egin zutelako eta horrek beste ondori batzuk ekarri zitulako.
Itoizko urtegia ere interesantea da, gogoratu behar da, garaietan esan bezala, PSNek eta UPNek, akordioak zituztela, eta Itoizko urtegia legez kanpo deklaratu zuela Auzitegi Nazionalak, eta azkenean izugarrizko fidantza bat jarri ziola herri mugimenduari, eta fidantza hori pagatzerik izan ezenez, urtegia aurrera egin zuen, eta hori esan bezala, legeak, epaitegiek, Auzitegi Nazionalak, legez kontrakoa zela esan arren. Hor ere, bere garaian, izugarrizko dirutza sartu zuten erakundeek, Estatu Espainola, Ebroko Konfederazio Hidrografikoaren bidez, eta baita ere Nafarroako gobernua. Eta futbol zelaiarena ere komentatu du, zerdanek hori horrela zan, izugarrizko futbol zelaia egin zioten egin zuten Agoitzen, eta bere garaian hori ere izugarrizko kulturetxe bat egin zuten ere Agoitzen, eta hainbat infrastruktura egin zituzten Agoitzen, Itoizko urtegiaren truke, ez? Egia da, ordutik hona gauzak asko aldatu direla Agoitzen, eta Javier Espartza alkatea balin bazen garai horietan, haune hauetan UPN desagertuta dago bertako udaletik, eta EH Bilduk nagusitasun osoa darama. Eta nik ere aipatuko nuke beste elementu bat, eta da batzorde hau ikertzeko omen zan, eta ikertzeko afera honetan, Belateko tunelen adjudikazioan argia eman alduten pertsonek uko egin diote batzordera joateari. Oso bitxia da eta oso mediatikoa da, atzo Zerdanek bota zitunak, eta horren inguruan ere guk ere aipatzen ari gara horren froga da, baina nik ere nabarmenduko nuke Akzionako buru den Jose Manuel Entrecanalesek uko egin diola bitan batzordera joatea, ez? Eta enpresa honek hartu zuen Belateko obren adjudikazioa, eta beraz, hor asko dako hitz egiteko, horre egin ziren prozeduren inguruan, ez? Baina uko egin dio bitan, eta batzordeak fiskaltzara eraman du hori, ez? Bitan uko egin izana, eta antzeko zerbait esan genezake, Ebroko Konfederazio Hidrografikoko teknikoi buruz, ez? Azkenean, esan dute, estatuaren menpeko erakundea dela, eta horren, Nafarroko Parlamentura ez direla joango. Ez uste, zalaparta mediatikoaren atzetik horrelako pertsonek uko egitea batzordera joatea, ni ustez bere biziko garrantzia duela, eta ikusten dugula, azken finean, helburu politikoa dela, ez? Batzorde honena, eta, ni ustez ere, hain handi batean, Nafarroako parlamentuaren dignitatea edo ere zalantzan jartzen dutela pertsona hauek, Entrecanales Akzionako buruak edo Ebroko Konfederazio Hidrografikoko teknikoek. Zuri, Martxelo, beldurra ematen dizu, horre ikusgarritasun eta atzokoa bezalako agerraldien gatikan, horre ikerketa bera, behar beste argitu gabe gelditzea? Azkenean uste atera direla hainbat gauza, ez? Eta ikusi dela hori, ez? Prozedura hori ez dela oso zuzena izan, horre, trikimailu batzuk izan zirela, baina handi batean uste ere administrazioaren funtzionatzeko modua ere badela askotan, eta hori agerian gelditu dela hor lupa gainean jarri dutelako, ez. Eta hasieran esan dugun bezala, hori, ni uste batzorde honen helburua zala, zalaparta mediatikoa sortzea, zalaparta politikoa sortzea, eskubiaren estrategiaren mesedetan, ez? Atera dira gauza batzuk, baina, baina ni uste handikan delitu zantzurik ez da ikusi, ez? Irregulartasun batzuk ere agerian gelditu dira, baina delitu zantzurik ez da izan. Hortikan aterako da, ni uste hasieratik itxaropen gutxi zegoela ikerketa batzorde honek zeozer berri aterako zuenik, ez? Baina, behintzat hor dago lanean, eta esan bezala ni uste Akzionako burua bertan joatea eta parlamentarien galderei erantzutea, baina ustez behar bada gauza asko argituko ditu, batez ere, enpresek zenolako harremanak dituzten administrazioekin adjudikazioak lortzeko, eta
hor dauden elementu negatiboak zuzentzeko aukera bat ere izan daiteke, ez? Baina, uko egiten balin badiote Parlamentura joatea, baina uste horrek niretzako izugarrizko eskandalua da, horrelako ukazioak izatea, baina, Parlamentuak ni uste bere izaera, bere eskubideak edo bere nortasuna, hori ez epaiketetan edo hainbat alorretan ere edo esparrutan defendatu bat dugula. Zalapartaren parte da, baina segituan aipatuko dugu futbol zelaia ere, baina orain esango dugu Argentinako senatuak Mileiren lan erreforma onartu duela kaletan protestak dauden bitartean. Lan erreforma berriak kaleratzeak merkatzen ditu eta egunean 12 orduko lanaldiak egiteko aukera ere ematen du. Lander Martínez, egunon? Egunon bai, Javier Mileiren gobernuak 2026ko lehen garaipen lortu du ostegun honetan, 52 aldeko botorekin eta 30 aurkakorekin goi ganberako legegileek 1974etik indarrean dagoen lan erregimena bertan bera utzi dute. Lan erreforma berriak kaleratzeak merketzea eta egunean 12 orduko lanaldiak izatea ahalbidetuko du. Mileiren exekutibo ultrak lan auziak eta lan informaltasuna geldiaraziko dituzten aldaketen beharra defendatu du lege berriarekin, gaur egun 153ko zifra errekorrean baitago. Oposizioak aldiz proiektuak enpresa handiei beste inori baino mesede handiago egiten diela eta Argentinako langileen baldintzak prekarizatzen dituela kritikatu du. Senatuan argi berdea jaso ondoren lan erreforma diputatuen ganberara igaro da behin betiko onartzeko. Honen harira kaletan izandako protesten ondorioz gutxienez 15 pertsona zauritu dituzte segurtasun indarrek eta 30 bat atxilotu. Eta adi egon, badirudielako azken orduko albisteren bat edo izango dugula, dimisioren baten bueltan edo, ondorengo minutuetan jakinaraziko dizuegu honi buruz, baina ondorengoz behintzat bestelako kontuak aipatu behar ditugu, kirol kontuak aipagai goiz honetan, atzokoan, albiste baldin bazen Daniel Milagros 23 urteko patinatzaile nafarra, 27. postuan bukatu du, bere lehenbiziko parte hartzea neguko joko olimpikoetan, gaurkoan berriz izango dena protagonista bada Lukas Egibar, eta jakin nahi dugu bere parte hartzeaz eta gaurko egun honetarako, ostegun honetarako espero denaz. Inigo Asensio, egunon? Inigo Asensio, badirudi arazera dugula. Orain, bai, egunon peli. Egunon, Inigo, esan. Bai, gaur protagonizazioak aipatu bezala Lukas Egibar neurri berean akaso kokatu beharko genuke ez gaur Álvaro Romero berak ere lehia izango duela eta ezin dezagegula baztertu Donostiar Gazteak gaur aukerak izan ditzakela maila oso honean aritzeko, baina egiari zor aukera nagusiak, domineagatik borrokatzeko aukera horiek Lukas Egibarren eskutan edo bezan da hanketan izango dira. Laugarren olimpiar jokoak izango dira Egibarrentzat, bere bidean lorpen ikaragarriak pilatzen dituen kirolaria da, munduko txapeldun izan da, munduko kopan ere kristalezko globoa sailkapen nagusiaren garaipena eskuratutakoa da, baina olimpiar jokoetan itzordu nagusi honetan falta zaio, nolabait loria dastatzea, eta atzo bertan hiri olimpikoaren kanpokaldean berarekin egon ginen, lasai dago Egibar, eta konbentzituta urrea lortzeko urrean sinistu egin behar dela, eta erabat sinistun dagoela. Akaso, berak ere badakielako gaurko ibilbideak mesede egiten diola neurri batean, bera gufia da, nolabait taularen gainean ezkerro eskubiko hanka urrean eramate horrek eragiten du, bihurgune azkarrenetan nola aritu, eta naiz eta irteeran metrotxo batzuk segundu eskas bat galtzeko arriskuan egon daiteken, eta hori badakiten, ez da bere doaiik nagusiena, ondoren ibilbidea ondo ezagutzen du Egibarrek, eta gaur ibilbide horretan indartsuenekin egoteko aukerak izango ditu. Goizeko 10etan, hemendik 55 minututara izango da lehen jaitsiera, sailkapen jaitsiera, hortik aurrera, arratsaleko ordu 2-etatik 3 jokatuko dira. Final 8renak, laurdenak, final erdikoak eta ondo bidean final nagusia, eta esan da bezala, Álvaro Romerok ere gaur diploma olimpikoaren gatiko borrokan egon nahi luke, gaztea, lehenengoz izango da, baina ezin bazter dezakegun maila handiko raiderra baita, eta gaur, akaso, Lukas Egibarrekin berarekin lehiatzea okituko zaio momenturen batean. Hauek gaurko neguko olimpiaketako kontuak, eskerrik asko Inigo. Eskerrik asko zuri peli. Eta orain bai estatu dezakegu, azken ordukoa daukagu, Karmele Tubilartetxe, Santurtziko alkateak dimisioa aurkeztu berri du, Eusko Alderdi Jeltzaleko alkateak dimisio aurkeztu du, arrazoi pertsonal, politiko eta profesionalengatikan. Ez dugu antzi behar,
auzipetua etzela, baina bai zalantzapean bazela, bere alderdikoa zen Sonia Lópezek ere dimisio aurkeztu zuela, ustez udaltzaina izateko udaltzainaren subofizial izateko azterketa baten balizko filtrazioa dela eta zalaparta honen bueltan, honen ostean, hainbat hilabeteren ostean, orain Karmele Tubila Santurtziko alkateak dimisioa aurkeztu du, arrazoiak esparru pribatuan mantendu ditu eta ez du inongo aipamenik egin udaltzainan afera honi dagokionez, baina bai esan du, zentzu politikoan erabilia sentitu dela gainontzeko alderdien partetik, Eusko Alderdi Jeltzalearen irudia, Eusko Alderdi Jeltzalearen irudia zapuzteko Santurtzi mailan, eta esan du ez dagoela preste horretarako, eta bere agur oharrean ere, esan du beti lan egin izan duela ardurarekin kudeaketa municipalaren bueltan eta 3 urteko mandatuaren ostean Santurtzi herri hobeago bat dela esan du. Esan du alkate bezala erabaki aski gogorrak hartu behar izan dituela udalean izan duen azken etapa honetan, eta hauetako batzuk eragina izan dutela bere gertukoak udal gobernuan izan diren pertsonetan. Ematen du, adierazpena apur bat aseptikoa dela aipatzen direlako arrazoi pertsonal, politiko eta profesionalak erabaki gogorroiek, baina gogoan dugu 2025 urteko azaroan Santurtziko alkateak albo batera bidali zuela Sonia López bere alderdiko zinegotzia, segurtasun zinegotzia zena, balizko filtrazio bat izan zelako udaltzainen azterketa batean, eta honen baitan testu inguru honetan dimisio aurkeztu duen Karmele Tubilak zehazki baieztatu duena da lehen esan duguna, gainontzeko alderdiengatik erabilia sentitzen dela Santurtziko Eusko Alderdi Jeltzalearen irudiaren kaltetan. Hauxe dugu, gaurko goizeko azken orduko albistea. Santurtziko alkateak, esaten genuen moduan, Karmele Tubilak dimisioa aurkeztu duela. Ikusi beharko dugu, albiste honek zer nolako ondorioak izango dituen, baina gaurko honetan ere badugu zer esana. Itxaso Leon, egunon? Egunon, Pei, egunon entzuleok, gaurkoa ostegun berezia dugu, ostegun gizena eta Tolosatik zuzenean egingo diote pregoiari jarraipena bigarren kafean 12 aldera. Bilbon berriz, Parolin eta Zarambola aurkezteko ekitaldia egingo dute. Gaur Haurminbiziaren nazioarteko eguna dela eta agerraldia egingo dute hainbat eragilek 12. ipar martxa aurkeztuko dute. Bestalde, ertzaintzak suar tirokatu zuela bigarren urteurrena beteko da eta elkarretaratzea izango da arratsaldean. Alerta gorria dago ezarrita gaur Euskal Kostaldean 10 metrorainoko olatuengatik adi egongo gara horrekin ere, eta ekonomia kontuetan hainbat gizarte eragilek lanbidarteko gutxieneko soldata jorratzeko bilera egingo dute Espainiako Kongresuan. Arratsaldeko ordubiak aldera espero dira adierazpenak. Zubietako erraustegiko langileek ere prentsaurrekoa emango dute ordu berean, eta kulturan hainbat aurre ikuspen. Gutun zuria jaialdiaren aurkezpena egingo dute Bilboko Alondegiko Bastida aretoan, Arantxa Gereñoren paperlan bildumaren aurkezpena Donostiako Ekain Galerian, Fernando Mikelanenaren asesinato en la conspiración liburuarena Iruñeko Elkarren, eta amaitzeko Berlinalen jasotakoak ere kontatuko ditu naizek. Hauek gaurko honetan nabarmentzekoak. Eskerrik asko, Itxaso. Gero arte, Pei. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepide dagokienez lander badugu nabarmentzeko jazoreren bat? Aipagarri bat dugu, A41-24 errepidean maeztun moztuta dago bi erreietan, luizi bat izan delako bertan. Ados, adibili beraz gaurko honetan auto hartu behar izan ez gero, haizearen ondorioz oztopak badaudelako, zoitzen bat edo beste erori da, adarrak ere, adibili beraz, seguraldiaren xetasun guztiak, Ikerri Barruzeak. Eguraldiak lasaialditxo bat hartuko du ostegun honetan. Goizpartean hodei dezenta gertuko da Kantauriar isurialdean, baina bereziki kostaldean eta ipar Euskal Herrian, eta bertan tartean zaparrada txikiren bat izatea ez da baztertu behar. Ez du euri askorik egingo, baina bertan zertxoet bustiko du. Gainantzeko lekuetan giro ateria izango da, eta goizpartean ego isurialdean gainera ostarte politak nagusituko dira.
Ondoren, eguerdian eta arratsaldeko lehen orduetan eta Kantabriar isurialdean ere ostarte ederrak irekiko dira eta giro atsegina nagusituko zaigu lurralde osoan, baina azken orduetan hego-mendebaldetik barna hodeiak ugarituko dira eta zerua estalirik geratuko da. Hala ere, ez da euririk egiterik, espero. Mendebaldeko haizea zakar edo oso zakar ibiliko da, bereziki kostaldean eta ipar Euskal Herrian eta gehien bat goizean, arratsalda pixkanaka ahultzen joango da eta azken orduetan hego-mendebaldetik finkatuko da. Temperatura minimoek orokorran bera egingo dute, minimoek eta maksimoek biek bera egingo dute, minimoak 6 eta 12 gradu bitartean errendituko dira, maksimoak Kantabriar isurialdean 13 eta 16 gradu bitartean, eta maksimoak Kantabriar isurialdean 13 eta 16 gradu bitartean, eta hego isurialdean 12 eta 16 gradu bitartean, temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira urte sasonetan ohikoa den bezala, altuenak aldiz kostaldean eta herriberan. Informazioaren aria. Usurbil bizi, Usurbilgo sagardoaren kulturan murgilduko zaitugu. Sagastia, tolarea, upeltegia, sagardoa edalontzira atera aurreko lana ezagutzeko aukera duzu gure bisita gidatuetan. Mokadu eta guzti, 650 usurbilbizi.eus. Usurbil turismoa, beste mundu bat posible da. Irratia kotxean argi eta ozen entzun nahi duzu, 2 urratsetan egin dezakezu. Lotu mugikorra Bluetooth bidez autora. Joan, irratia.naiz.eus helbidera eta klikatu zuzenean entzun botoian. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri Naiz Irratira. Lekornuren dimisioak estatu krisia... Naiz Irratia, 2 urratsetan, edonon eta kalitate ezin hobean. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburuordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria, Naiz Irratian. Goizeko 9 eta 13 dira, hemen jarraitzen dugu Naiz Irratiko informazioaren arian, analisi mailaren tenorean, gaurkoan Naiz eta Garako lankidekin, Martxelo Diaz eta Laia Sierrarekin, eta Santurtziko alkatearen dimisioaren berri eman aurretik aipatzen genbiltzan, zehazki, zer nolako kalapita izan zen atzokoan Nafarroko Parlamentuan Santos Zerdanen agerraldiarekin, eta baita hor parez pare izan zuen Javier Espartzarekin aipatu dugu, futbol zelaiarena, eta zehazki, topatu dugu, Diario de Navarran 2011 urteko elkarrizketa batean Santos Zerdani dagokionez, Santos Zerdani dagokionez, Javier Espartzari dagokionez, aipatzen zela politikan, futbol zelai batengatik hitzez zitz, irakurriko dugu ondorengoa. Espartzak esana da, zerrendan noa, baina futbol zelai bat eraikitzen laguntzen badidazue. Hori da, Javier Espartzak 1985ean Ahoizeko atezain eta zuzendaritza taldeko kideak jarri zuen baldintza. Alkate gisa inauguratu zuen zelaia 1989ean. Hori da, Diario de Navarrak 2011an esaten zuena, eta honi dagokionez, atzokoan Santos Zerdanek esan zuen prebarikazioa zela hau, eta ez dakit, jakineko nukeia zuek zer diozen, Alaia? Bai, hori egotzi zion Javier Espartzari atzo, eta orain albiste horrekin ikusi dugu horrela izan zela, ez? Eta benetan, futbol zelai batengatik alkate izatera iritsi zela, eta deigarria da, baina, suposatzen dut, askotan gertatuko direla horrelakoak, eta bai, argi dago, futbol zelai batengatik edo interes konkretu batengatik alkate izatera iristeak ez dela modu zintzoena postu horretara iristeko, beraz, ez dakit prebarikazioa ote den zehazki, baina behintzat, zintzoa ez da, eta, duela ia 30 urte, 30 urte baino gehiago izan zen, baina ala ere, ez da ahaztu beharreko zerbait.
Martxelo? Martxelo? Entzuten algaituzu? Bueno, badirudi arazoaren... Aurrera, mesedez, barkatu. Bai, mikrofonoa deskonektatu egin da. Ez, esaten nuen, bitxi egiten zaidala hain handi batean, ze, bueno, nik gauza guzti hauek, nik uste hain handi batean, jakinak zirela Nafarroan, eta Goizko udalak, izugarrizko kalte ordainak edo jaso zituen, hori, Ebroko Konfederazio Hidrografikoaren partetik, estatuaren partetik, futbol zelaia, kulturetxea, izugarrizko piztinak egin zituzten, gero hori, zulotxo batzu zitunak eta horren mantenimendua gero udalarentzat ere, izugarrizko kalte arazoak izan zituna, baina Javier Esparzaren jatorri politikoa hori dela, ni uste oso saguna zala, bintzat Nafarroan, eta Santos Tardanek ni uste atzo izan zuen meritua, bazan, pixka bat, UPN beren kontra edo alderdi sozialistaren kontra daraman estrategiari, buelta ematea edo bintzat zaplasteko bat ematea, Javier Esparza orain, bere garaian alkatea zan, alkate zen aurretik ere, Agoizuko futbol taldeko atezaina zan, egia da, beti ere kirolarekin harreman estua izan duela Javier Espartzak, eta behar bada ere, hau ere, ez dakit txastarrio moduan ere komentatu genezake, atezaina zanean eta kapitaina zanean, hori juten zan, inkurrina besoan zuela, kapitain moduan, Javier Esparza, horrein arte UPN-eko burua izan dana, eta alkatea zanean ere, etzan zehazki UPN eskubiko kandidatura bat zan, inkurrina ere paratze zuten udaletxean, eta hori gaur egungo eskubiaren lider bilakatu dana. Eta egia da, Santos Tardanek ere momentu politiko jakin batean ere bota zitula atzo bota zituen guztiak. Izan ere, Esparzaren oinordekoa ofizialki hartuko du berriro ere Kristina Ibarrolak ostiral honetan, hautagai izendatuko dute ofizialki konseju politikoak, eta pixka bat ziklo guzti horren, kongresuan hasi zen ziklo guzti hori, eta oinarrikotza egiteko prozesu guzti horren amaiera emango da, eta Kristina Ibarrola izango da liderra ofizialki, arazoa daukate, Kristina Ibarrola ez dela parlamentaria eta parlamentuan ez daukala hitzik, eta bere figura politikoa ere txikiago izaten dela, baina zentzu horretan horregatik botazion atzo ere hildako politikoa zala Esparzari, azken fenean ere Esparzak atzo eta parlamentuan oraindik badago, eta horrelako oihartzun mediatikoa handia dauka, baina UPNren baitan ere bere lidergoa amaituta dago, eta Kristina Ibarrolak hartuko du ofizialki hautagaitza, gobernuko presidentea izateko hautagaitza ostiral honetan konseju politikoaren izendapenarekin. Adi egon beharko dugu, baina onartu behar da kontu aski interesgarriak eta deigarriak zabaldu direla Euskal Herri osoan zehar, Santos Tardanen agerraldiaren ostean, baina Goizeko 9 eta 20 direlarik iaia, esango dugu, ostiral honetan otsailak 13 torturaren aurkako eguna izango da Euskal Herrian, aldiz, pasaden larun batean, emaginek antolatuta tortura feminismotik erreparatu jardunaldia burutu da, testigantza baliatu dute boteretzeko tresna gisa, eta emagin taldeko kida da Iratxe Erretolaz, egunon? Egunon. Zemozioan da jardunaldia? Ongi, onkigarri, mingarri, baina era berean, aitortza bat egiteko modua izan da, eta jardunaldia ere prozesu baten emaitza da, eta aurrera begira ere, egin beharreko etxerako lan batzuk biltzeko aukera ere emantziguna. Tortura, erreparatzeko konplexua edo bizi osorako gelditzen den zerbait ere bada. Egon zen, ama komunea sentsazio hori jardunaldean? Uste dut edo zein olako tamainako oinaz eta azken batean badunare traumatik, baina beste edo zein violentzia, alako tamainako violentziak gertatzen den moduan, ez da gauza alako bat badu erreparaziorako behar du denbora, behar du, berregite bat gertatu behar da, eta berregite hortan, besterik gabe, beste leku batera iristen zara, leku berera ezin zara itzuli, hori hala da, eta gero egia da torturaren kasuan, ari gara, esandakoa tamaina handiko eta intentsitate handiko violentzia bati buruz, kasu hontan guk tortura politikoa izan genuen ardatz, torturaren hainbat agerpen eta adierazpen daude gaur egun ere, baina guk
ardatz izan genuen jardunaldian, eta prozesuan ere langai izan dugun gaia izan da tortura politikoa, eta gatazka armatu politiko baten testu inguruan Euskal Herrian, mende erdiz gertaitu izan den violentzia politiko bati buruz. Eta tortura politikoaren kasuan, badira hainbat ezaugarri, gerora ere berregite hortan, edo erreparazio hortan eragiten dutenak, eta bata da, batetik ukatu izan dela, violentzia hori ukatu izan dela hamarkada luzetan, ez da orain badiren prozesuak hori, ez violentzia hori izendatzeko eta kasuei buruz hitz egiteko eta bestelako bide batzuk, eta gero badu beste ezaugarri bat violentzia mota honek, ez estatuaren funtzionarioen eskutik egiten den violentzia badela, eta beraz, beste violentzia askok dute impunitatea, baina kasu hontan impunitatea handiz eta impunitate mota ezberdinak nolabait zeharkatzen dituen violentzia badela. Impunitate legala, impunitate administratiboa, impunitate mediatikoa askotan garai batean, impunitate soziala, eta gero guk bereziki prozesu guzti honetan landu nahi izan dugun impunitate patriarkala badela, azken batean guk torturari eta tortura politikoari leku askotatik begiratu zaio, eta lan egin da, eta salatu da, eta izendatu da Euskal Herrian, da mugimendu asko daude torturaren aurkakoak, baina guk prozesu honetan begiratu nahi izan diogu, ala eskatu zigutelako Nafarroako torturatuen sareko kide batzuek, emakume militante batzuek eta tortura jasandako emakume batzuek eskatu ziguten beharrezko ikusten zutela torturari begiratzeko ikuspegi feminista bat, marko feminista bat, haiek bizi izan zuten ulertzeko, geure komunitateak horri feminismotik heltzeko, berregite prozesuan feminismoa ere erdigunean izateko, eta guk zehazki, beste eragile asko daudelako lan egiten, guk zehazki begirada horri egin genion leku. Marko hori sortzeko lanetan ere, horre baliabidea bada, Sorginak, Putak, Terroristak liburua, horretan edizio lanetan izan zara. Berria egunkariari eskainitako elkarrizketa batean ere esan duzu, hori marko feminista bat eraikitzeko eskatu zela. Jardunaldia izan da, marko hori ariketa praktikora eramateko bidea? Bai, batetik izan da, marko hori ere, oso dosi txikian aurkezteko gune bat, ez da izan bakarra, ze aurretik liburua argitaratu aurretik eskatu ziguten markori, baina eskatu ziguten markori ala behartzalako ez, modu kolektibo eta kontrastatu batean egitea. Eta holatzaino beti agia da egindazuen ezker abertzaleko emakume militanteen inguruko ikerketa bat, modu kolektiboan ere egin zuena eta eraiki zuena, eta hor bazegoen atal bat tortura politikoari begirakoa. Orduan, hortik abiatuta, prozesu kolektibo bat abiatu genuen, emakume torturatuekin, baita ere torturaren aurkako mugimenduan edo sostengu psikologikoan, edo sostengu sozialean, edo sostengu legalean aritu izan diren emakumeekin, eta mugimendu feministako kidekin. Eta orduan egin genuen alako kontraste lan bat liburura eramateko markoa. Eta orduan marko horren aurkezpena izan zen jardunaldiak hori izan ziren, baina izan ziren ere jardunaldiak eraikitzeko moduan kontuan hartu genituen prozesu hortan markoa eraikitzeko esan zizkiguten gauza batzuk adibidez. Torturak badu beti marmar bat, eta hau izan zen jardunaldian gehien agertu zen hitza ez, isiltasuna. Isiltasuna hitza, izan zen jardunaldiko egun osoan zehar gehien errepikatu zen hitza, eta aipatzen genuen batetik isiltasuna, bada erresistentziarik eta bat norberak erabaki dezakena hitz egin ala ez dago, baina gero hitz egiteko espazio emateko violentzia horri entzuteko markoak ere sortu behar dira, eta baldintzak, eta berriro ere pertsona horiek nolabait babestuta sentitu behar dira eta sostengu batekin. Eta pixka bat jardunaldia eraikitzeko moduetan horri egin genion leku, ez? Nolabait haiekin hitz egin genuen, hitz egiteko ze espazio mota bartzuten, entzuteko ariketa ze baldintza bartzuten, eta hori eraikitzen alegin du ginen, eta nik uste emaitzetan ikusi zela halako espazio batek gai berriak eta galdera berria proposatzeko aukera ematen duela. Eta marko horrek ere zer nolako bestelako bereizgarriak dauzka? Beste marko jakin hortan ere, batetik, bereizgarri bat ere iruditzen zaitzela, guk tortura bera ere izendatzeko modua feminismotik pentsatu genuela. Eta tortura birdefinitzea guretzat, ekarri ditu bi gauza. Batetik ekarri du, Txiletik
sortu zuten violentzia politikoaz aritzeko genero indarkeria politikoa izeneko termino bat, eta termino hortan zehazten zuten, nolabait zan bidegurutze bat, violentzia politikoa eta indarkeria matxistaren artean, eta aipatzen zuten badagoela violentzia mota bat, helburu duena emakumeak parte hartze politikotik ateratzekoa. Normalean, erabiltzen dena, esan dezagun, sistema eta boteraren kontra lan egiten duten mugimendu politikoen kontra. Ez boteraren alde lan egiten duten mugimenduetan, ez, hor emakumeak daudenan ez bada, nolait, kontrabotererako bideak egiten dituen mugimendu politiko batean. Eta hor aipatzen zuten, zeudela hainbat geruza eta hainbat alderdi, nolait, emakumeak eskuartze politikotik aldentzeko eta indarkeria matxistaren eremuan sartzen zuten hori ere, eta hori da gaur egun ere egon daitekena ez, eremu politikoan sartuta dauden emakumei irudikapen sexualizatuak, humiliagarriak, erridikuloak, lizunak, nolabait, hainbat estrategia hori da, nolabait harinena edo isekak edo hitzeko esaldiak, eta dira, izan daitezke, maila intentsu ez handikoak, baina gertatzen direna manifestaldietan, gertatzen direnak, hitzartze politikoa egiten dutenean emakumeek, tabar, baina hor geruza ugari egiten zituzten txilekoek eta intentsitate handikoan sartzen zuten tortura politikoa. Orduan batetik egin genuen marko hori eraiki hortik lan egiteko eta beraz horrek esan nahi du badagola kontinuum bat indarkeria mota hortan harinetik intentsora eta ematen zigun aukera ere elkarrizketa hortik sortzeko eta beraz edozien emakume militantek ere aukera zuen esan dezagun hortik ere kokatzeko, eta beste bide bat egin genuen marko hortan izan zen torturaren, 3 aldi aipatuko ditut, baina kontinuum bat dira ere, 3 aldi kokatu. Bata da torturagarritasunaren aldia, alegia torturatu aurretik sortu behar du komunitate bate egin behar da torturagarri, subjektu torturagarri bat bihurtu behar da deshumanizatzeko aukerak ematen dituenak, ez da, garaita eta testuinguru ezberdinetan subjektu reforma ezberdinak hartzen ditu, baina guk aztertu dugun garaian, aztertu dugun tortura politikoan, subjektu terroristaren eraikuntza hortan, jende eta komunitate jakin batzuk eta jardun politiko jakin batzuk bihurtzen dira torturagarri, eta hor genero ikuspegiak ere badu. Ez da torturagarri bera esan dezagun terrorista gizona, terrorista subjektu ez, izendatutako terrorista emakume edo gizona. Baditu ezaugarri ezberdinak, violentzia mota ezberdinak albidetzen dituena gerora, baina izua ere sortzen duena. Eta izu hortan, zazken batean, marko hortan ere aipatzen genuen tortura da, tortura zuzena, violentzia zuzena, baina bada marko bat ere torturatu aurretik komunitate oso bat eragiten diona, izu bat sortzen duena, eta kasu honetan emakumeen kasuan izu mota bat sortzen da, baina sexu terroreari ere lotuta dagoena, ez Nerea Barjolak aipatzen du, ez gaur egun sexu terrorea ere sortzen dela gagoetako giroetan da espazio publikoan ibiltzerakoan, kasu honetan espazio politiko batzuetan ibiltzeak sortzen du estatuaren eskutik sexu terrore bat edo sortu nahi du. Orduan hor ere jartzen genuen pixka genero begirada, bestetik tortura zuzenean aplikatzen denean, badituela aldagai batzuk ere generoarekin lotuta, indarkeria matxistak ere horre esku hartzen duelako, baina gerora ere tortura bizitzeko moduan eta tortura hori gorputzean eta emozioetan eta zauria bizitzeko moduetan gure genero sozializazioak eragina duela. Azken batean errua, lotxa, beste mina sorrarazteak, besteen bizitzan eragiteak eta bar, genero sozializazioan eragina izan du, ez da, lotxa mota ezberdina da, erru mota ezberdina da, zauri mota ezberdina da, gizontasunetik eraiki bazaituzte edo emakumetasunetik eraiki baldin bazaituzte eta nolabait 3 aldi horiek ere kontuan hartuta, kontuan hartzen genuen nolabait torturaren osteko aldiari gutxiago erreparatu diogula. Torturaren osteko aldi hortan komunitateak jasotzen dituela ere violentziari jaso duten pertsonak eta hartzen dituela modu batera edo bestera. Eta izan ditzakela marko feministak hartzeko eta beraz nolabait haiei ez berbiktimizatzeko, ez bada espazio ahuldunduak sortzeko edo sortu ditzake bigarren mailako violentzia batzuk zeharka bada ere. Orduan, pixkat marko horrek ematen zuen modu zabalago batean aritzeko aukera. Horre, markoa saltzen zenularik, burura etorri zaidana behintzat bada, horre Txilean aipatzen den parte hartze politikoaren bueltako generia indarkeria politikoa eguneroko gidela gaur egun. Naiz eta torturetik kanpoko testuinguru batean ikus dezakegun. Hori da, eta justu horri izendatzeak ematen duela marko bat,
testuinguru politikoan violentziak, intentsitate zaunditzen direnean, badagoela jada espazio oso bat eraikita hori albidetzen duena. Esan nahi dut, tortura politikoa posible da, lehenago, orain ere jada, horregatik diot interesgarria zara, ez ari ginen orainean dagoen violentzia bat, tortura gorputzetan dago eta orainean dago, baina baita ere oraingo realidade bat ikusarazteko bide ematen diguna. Izabrejaren punta da, baina momentu jakin batean, egoera esanet violentzia politikoa intentsitate zaunditzen bada, aukera ematen duena ere, ez nolabait, zoritxarrez, ate batzuk zabaltzekoa, ez da. Eta torturari dagokionez, horre bizitzeko modua aipatzen zenuen baita ere, matxismoaz inguratuta bizi gara. Emakume torturatuek ere sentitu izan dute beraien inguruetan edo eta beraien militantziaren muetan ere matxismoaren bueltan, birbiktimizazioak edo halako egoera deserosoak. Bueno, horla modu zuzenaz edo ahots kolektiban aritu ginen, baina egia da atera dela prozesu honetan torturaren helburua da orokorrean militantzia politikotik ateratzea jendea, esan dezagon, baina gero hor dagoen aldea da gizontasunerantz ere bada sistema patriarkalarentzat funtzional diren emakume eta gizonak sortzea. Ez da, azken batean, sistemarentzat hotzan izatea da, jardun politiko batzuetatik aldentzea, eta gero, sistema patriarkaloaren arabera gizon on eta emakume on izatea, ez, bientzat. Baina emakumeen kasuan, zer dakar emakume on izatea, emakume espazio publikotik aldentzea. Eta amatasun ona, eta bartabar, ez. Eta azte gertatzen da, eta hau asko aipatu dute, torturaren testu inguruan diskurtso horiek jasotzen dituzu, torturaren parte bada, nolako emakume mota zaren, baita nolako gizon mota, baina horrek sortzen du, gerora, zoaz zure komunitatera, eta zure komunitateak ez baldin baditu aldarrikatu, esan dezaguna, amatxarrak, alabatxarrak, ez emakumeak, emakume txarrak, baldin badauka emakume onaren kako txartean. Imaginario bera, hartatzen zaitunean, asmo txarri gabe, baina ez badago lanketa bat eginda, bihurtzen zera ere, baude zeharkako edo violentzia simboliko asko. Ez badagoelako, azken batean ere, epaitua zarelako, ama bezala nola, edo emakume bezala, edo jarun bezala, edo bikote bezala. Ez da, tortura, eta gero badago beste kontu bat, tortura sexualari begirakoa. Tortura sexualari begirakoa estigmatizazio asko daude matxismotik, eta komunitateak ez badu hori landuta, zu segitzen duzu izaten nolabait sexualki kolpatu zaitu uzten gorputz bat, eta ez du komunitateak hori hartatzeko begira matxista bat, eta hori noski gardatu da komunitatearen leku batzuetan, ez? Eta besterik gabe guk orain aipatzen genuena berregite feministak dakarrela gauza hoiei ere begiratzea, guk beste begirada batekin, beste kokapen batekin sostengurako espazio feministak eraikitzeko, ez. Gizon eta emakumeentzat, gorain ari garera eta bestelako genero posizioentzat ari gara emakume torturatuekin lanean, baina ulertzen du gaudela eremu guztiari eragiten diona. Txazki galdetu nahi nizun ere bai, torturari buruz hitz egiten, askotan ere, akaso gure diskurtsoari edo gure adirazpenei babes geruzak, keitzen dizkiogula, agian ez jakintasunagatik, baina horre tabua edo izaten da, edo bereziki aipatzen zenuen hor sexu indarkeriari dagokion torturetan ere, tabua edo babes edo, ezakit, hanka sartu nahi ez izatearen hor, egoten da, bloke horik edo pertsona torturatuaren inguruan bereziki agian hau. Bai, pertsona torturaren ingurua pertsonaren arabera. Ez da gainera batzuk agian isiltasuna da resistentziarik eta bada. Ez azken batean intimitatea horratzen dizutenean, intimitatea gordetzea izan daiteke erresistentziarik eta bat. Baina beste batentzat, hor ere ulertu behar dugu eta hori izan da prozesu hontan da, pertsona bakoitzak eta violentzia hori bizi izan duen pertsona bakoitzak berregiteko ez dago giltza magiko bat bakoitzarentzat, baina imar dena entzun, pertsona horietako bakoitzak ze behar duen ez. Eta batzuk esan dute, eta ulertgarria da, intimitatea aurratu diatenez, intimitate hori niretzat gordetzea da resistentziarik eta bat, eta beste batzuk esan dute, intimitate aurratu diate, eta niretzako izendatzea, da esatea, gai naiz, izendatzeko eta salatzeko. Eta biak dira ulergarri, eta biek dute egiatik, ez? Biek dute egiatik. Orduan, batetik, torturatuek uste dut, bakoitzak egin du hor bere prozesua, bere minarekin, baina uste dut komunitateak berak orokorrean, ez? Violentzia sexualarekin gertatzen da,
torpe xamarra garela, diot, gizartean, eta ez daukagula landuta nola sostengatu, nola hitz egin, ze entzuketa marko sortuta, uste hori orokorra dela. Eta gero horre jakin badakigu, eta bere garaian sotok ere egindako bide batzutan, gizon askoren kasuan, agian zailtasunak izan dituztela indarkeria sexual hori ere identifikatzeko. Ze emakume askoren kasuan, jada indarkeria sexuala identifikatzeko gizartean, kontinuuan zan, igual indarkeria sexual hori bizi izan zuten forma eta intentsitatez berdinetan, eta besterik gabe pilatzen zan geruza hori torturaia, etxean, esan dezagun, atxilotze aldian. Baina gizonen kasuan, agian, eta hori uste dut ere lantzekoa dela, kasu batzutan agian gertatu dira, baina identifikaziorako zailtasun handiagoekin, eta izendatzeko ere zailtasun handiagoekin. Ze, feminismoak eman du espazio bat, eman die emakume torturatuei alakoak izendatzeko eta hitz egiteko, eta gizonen artean, eraikitzeko daude ere espazio horiek. Zuk egindako galdera aski interesgarriak dira, aipatzen genuenaren aritikan ere, nola eragin du urte luzetako tortura praktika horrek gaur egungo emakume militantzian, violentzia zuzenaren edo izueren bitartez, plaza publikotik desagerrazi izanak zer eragin du gerora euskal emakumeen militantzian, zer esango zenuke galdera hauetaz? Bai, uste dut, erantzun, batez ere, ez diogula hori galdetu gure buruari, izu horri buruz ere gutxiago hitz egin dugulako, izu hori egonda, 5 hamarka datan, milaka jenderen inguruan, eta noski izua hitzez nola baita transmititu daiteke, baina hitz egiten ez bada, izu hori gorputzez askoz gehiago transmititzen da. Eta nik uste jardunaldietan hori agertu zen, eta jardunaldietan agertu zen gazte asko gurbildu ziren, da postu ginen alde hortatik, agian gai honen inguran gainera torturatuek ere, emakume torturatuek esaten zuten batzutan, kosta egiten zala, ulergarria denez, eta asko, eta haiek esan zuten, bai, sumatzen zutela izu bat transmititu zitzaiela, baina horri buruz ez badugu hitz egiten, izugarri buruz aurre egiteko mekanismoak ere ez ditugu, eta beraz, militantzia politikotik aldendu diren ala ez, galdetzeko ere aukerarik ez dugu. Nik uste argia da erantzuna, izua baldin badago, eragingo du jendearen parte hartze politikoan, izu horrek edo norainokoan, edo moldeetan, ez? Eta hitz egiten ez badegu, izu hori gorputzen bitartez ari gara transmititzen, milaka pertsona garelako, izu hori bizan dutenak, edo violentzia hori bizan dugunak, eta orduan, ez badugu hitz egiten, izu horri momentu batzutan paralelizantea izan daiteke ez. Eta hitz egiten balin bada, izuari ere kentzen zaio. Aipatzen zenun kontinuum horren parte bilakatzen da. Bilakatzen da, indarkeria simbolikoaren adibide argi bat. Hori da, ez. Azkenan pixkat indarkeria matxistaren parametro guztiak laguntzen digu, kasu honetan, ez, eremu politikoan dauden violentzia batzuk ere ulertzen, eta ulertzen nola, hori, paralizantea izan daiteken, ez errez egitera eramaten zaituna, ez agian nahi duzulako, baizik eta horri ikusten dezulako, marra gorria pasakoet eta hori ez da komeni. Gero bestalde, indarkeria matxistaren biktimentzat, horre bada, kontsentzuzko sinisten zaitu leloa, baina horrelakorik ere bada, tortura bizi izan dutenen emakumentzat? Hain juste, sinisten zaituztegu, sinisten dizut, ariketa hori egin genuen hori zan jardunaldietako ariketa bat, sinisten zaituztegu, eta gero duela 10 urte ere egintzan mugimendu feministarekin indarkeria matxista esperientzia askotakoak bildu ziren eta horregon ez ziren ere tortura jaso zuten emakumeak, baina egia da, eta pertsonalkin nik gogoeta hori entzun honean, arrazoi, eta nik hori hola, formulatuta ez nuen pentsatu indarkeria matxistan, askotan tortura jasan dutenei eskatzen zaiela kontatu idazu, narratiba zehatz-mehatz, gertatu zitaizun guztia zehatz-mehatz. Indarkeria matxistan jada ikasi dugu, esaidazu eta sinistuko dizut. Ez diazu zertan gertatu zaizun guztia deskribatu xietasunez. Hori, zure violentziaren testu ingurukoa da, eta esan da, eraso bat jaso dudala, xietasunetan sartu gabe, sinestuko dizut eta hasiko gera hortik hizketan. Eta torturaren kasuan, izugarrikoatu izan denez, eta esan izan denez, gezur eraiki, nolabait bazela alako protokolo bat gezurra esatera behartzen zuna, hori daiki denez, esate hutsarekin, torturatu naute esate hutsarekin, edo erasotu naute sexualki esate hutsarekin, etza nahikoa, eta askotan behartu da
nolabait xehetasun gehiegi esatera testu inguruagatik. Eta nik uste dut, justu hauek eskatzen zuten, da hori, entzuketa marko hortan esaten zigutena da. Ez dut zertan esan zer, nola eta zer. Ez? Nahi dut hitz egin nire oinaze honen minaz, zauriaz, eta hortik eraiki nik sinisten dizut hori, ez da uste hori dela, ez, nolabait, komunitatean egin behar dugun ariketa. Leku hortatik jakin nola entzun, eta jakin aitortu, eta gero pixkat guk ariketa hori ere egiten genuen, guri gertatu zaigu irakurle talde feminista asko, da niri, pertsonalki, feministon artean egon, irakurri Samara Belteren ni sinisten dizut liburua, Iruñako, bortxaketaren kasu hortaz ari zena, eta ez pentsatu egon daitekenik taldean, beste inor, diot ez pentsatu, jakinda, 50 urtez Euskal Herrian, ezkerreko mugimenduetan, ilan behin emakume bat torturatu dutela, ilan behin hori da datua, izeberjaren puntaz egongo dira askoz gehiago. Ez direnak agertu, hala ere egon hori irakurtzen, beranaldi oso ezberdinetako 20-30 emakume ezkerrekoa denak, ez, bakoitzak, esan dezagun, bere leko baina ezkerrekoa guztiak, eta inork ez pentsatu, horre hon daitekenik, esan eztan, kasu bera, Guardia Zibilaren eskutik, halako bortxe bat, eta bazegoen, nik ere banekin bazegola, eta, hortaz hitz egiteko baliatu genuen. Baina hori da gure errealidadea, badakigu violentzia hori egin dela, baina egunerokoan, gauza batzutaz hitz egiterakoan, ez dugu hitz egiten pentsatuz ondoan egon daitekenik hori bizi, edo hori bizi izan duen horbaiten ondoan egon, aitortza horti dator, hitz egiten ditugunean gai batzuen inguruan, pentsatzetik, adibidez indarkeria matxista hitz egiten, pentsatzetik indarkeria matxista hori testu inguru ez, violentzia politikoaren testu inguruan bizi izan duen norbait dagoela, eta hitz egin dezakela, indarkeria matxista beste testu inguru batean bizi izan duen pertsona bezain legitimitatetik. Eta uste hori ere lantzeko badugula. Bestalde, aipatu duzu, galdera berriak sortu dirala jardunaldiaren ostean, jakin nahiko nuke, gutxi gorera, galdera berri hauek nondik nora doazen, eta zer aurreko isi duzuen, zeintzuk izan daitezken hurrengo pausoak? Bai, galdera berriak ere badira hori, entzuketa marko berriak sortzaren ingurukoak, ze guk gero gogoetak egin genituen, bagaina gogoetak egin dituen taldeka, esan dezagun, tortura jasan dutenak elkarrekin, sostengu psikologikoan ibilitakoak elkarrekin, mugimendu feministakoak elkarrekin, ez, eta pixkat ariketa zan bakoitzari eskatzea, ze konpromiso hartuko dituzu etorkizunan, eta zure lekutek, zure eragiletik, ze uste dezun dela bide hontan urratsak egiteko egin behar duzuna, ez? Orduan, eta nik uste erronka badela entzuketa, pixkat arloz arlo, edo geruzaz geruza, edo eragilez eragile, gogoeta egin ondoren entzuketa marko partekatuak ere eraikitzea, baina lekaro lehenengo ez, sortu behar dira, esan dezagun, konfiantzak ere, ordan, batetik hori, eta gero sortu ziren erronka konkretuak, ez dakite, sostengu psikologikoan hamarkadatan aritu diren pertsonek, esaten zuten, haiek sekulako ezagutza pilatu dutela, eta ezagutza hori, transmititzeko bideak egin bartzela. Azken batean badaude, psikologo batzuk, sostengu psikologiko hori egin dutenak urtetan, sekulako ezagutza eraiki dutenak modu autodidakta batean gainera, esan nahi dut, gaur egun, esan dezagun, osasusti sisteman publikoan, ez dago violentzia espezifiko hau hartatuko duen profesional espezializaturik, indarkeria matxistan egon badauden bezala, edo ez dago sareak, edo ez dago, adibidez, erronketariko bazan, hor pilatutako ezagutza, espezialitate hortan da trebatutako psikologoak, esatea, hor bide bat egin behar da, eta jada hor landu dena, ezagutza espezifiko hori garatu behar da, urtetan, eta gauza bera, abokatuen begiratik, gauza bera, mugimendu feministak egin behar du, ere gogoeta bat indarkeria matxista aipatzen duen bakoitzean, kontuan izateko tortura politikoan hor dagoela, edo genero indarkeria politikoa ere sartzeko hor eta bihurtzeko beste indarkeria matxistan beste adarrasko dauden moduan, violentzia bikarioa, psikologikoa, horri ere leku egiteko etengabe, ez geratzeko, aparteko leku bezala, eremu bakoitzetik halako erronka konkretuak agertu dira. Badi izango beraz, heltzen diren pauso berri hoietaz, Iratxe Arretolaza Maginen taldeko kidea. Mila esker, goizonetan gurean izategatik. Zuei.
nor da nor. Aurrera jarraitu beharra dugu, goizeko 10 gutxi pasata, eta Kubarekiko gurean nagusitzen den desinformazioaren aurrean, Euskadi-Kuba elkartearena izaten dugu uhartean gertatzen denaren berri izateko ahots nagusietakoa. Egoi Belategi lankideak, bertako kide den Toni Merlan elkarrizketatu du, Kuba gaurkotasunaren jopuntuan den egun hauetan. Kubarekiko gurean nagusitzen den desinformazioaren aurrean, Euskadi-Kuba elkartarena da uhartean gertatzen denaren berri izateko ahots nagusietako bat. Kezkatuta gaudelako Kuban gertatu daitekenarekin. Venezuelan emandako kolpeak bazuelako bestelako helburu politiko argi bat, kubatar iraultza kolpatzea. Izan ere, krisi energetikoa muturreraino eramanez, uhartea ekonomikoki, politikoki eta sozialki ito nahi dute Donald Trumpek eta operazio guzti honetan protagonista den Marco Rubiok. Kuban gertatzen ari dena hobeto ulertzen aleginduko gara Toni Merlan, Euskadi-Kuba elkarteko kidearekin, kaixo Toni, mila esker naiz irratiarekin hitz egiteko tardetxo bat hartzeagatik. Bai, kaixo, arratsaldeon. Konta guzu apur bat zure inguruan, Toni, nongoa zara, non bizi zara, zertan egiten duzulan, eta horrekin batera, zein da Kubako herriarekin daukazun harremana eta zer paper jokatzen duzu Euskadi-Kuba elkartean? Bueno, hemengo auzo batean nago bizitza tarte nahiko handia, 21 urte daramat hemen, eta kubatarra naiz, ez aldez aurretik esan behar duguna, eta gero hemen nola etorri nintzen bizitzera eta familia egitera ja aldez aurretiko ideia izan zen, hemen nago, ikasketak izan nuen Kuban eta hemen homologatu nituen eta gero euskerari ekin nion aurrera joateko eta interesatuta nago eta hildo beretik Euskadi-Kuban hasi nintzen. Utziaz esaten, Toni, zure euskara maila dagoeneko ikusezakala oso ona dela eta plazer hutsa dela zurekin Kubari buruz euskaraz hitz egin ahal izatea. Kontaidazu baita ere nongoa zaren eta jakineko nuke nongoa zaren Kuban esan dut eta nola dagoen zure ingurua hitz egiten dugunerako ez delako erregairik gelditzen hegazkinentzako Kuban eta hori izan da zabaldu den albistea, baina erregai oso gutxi geratzen da jarduera ohikoenentzako eta tira ikusten ari gara nola iraganeko neurri batzuk, errazionamendu neurri batzuk hartu behar izan direla, oso larria da egoera honetan? Bai, oso larria da, eta badakigu ja gero eta gehiago, orduak eta minutuak pasa eta ariagotzen da beharra. Ni Santa Clarakoa nahi, Santa Clara iria dago erdialdean kokatuta, eta oso ezaguna da Che Guevara egin duen azken bultzakada kapitalismoa Kubatik kanporatzeko. Eta Santa Claran bertan, Santa Claratik hurbil dago, nola esaten da, petrolioko refineria handinetarikoa. Bai, findegi bat, petrolo findegi bat. Bai, Cienfuegos zen. Eta ez du aspaldiko partez jasotzen petrolio gordina dena refinatzen dena eta beharrezkoa dena autoak, arruntak eta trenak ibiltzeko. Orduan gertatu zenarekin ez da gaurkoa. Orain dela urte gutxi Trumpek izan zuen lehenengo agintariko epea eta jesarri zituen 253 okerez banago neurri konkretuak Kuba itotzeko. Kubaren kontrako neurriak ziren, oraindik ere pirpilian daude eta ariagotu da Venezuelaren kontuarekin. Eta zer dagoen atxean, eta soilik dagoen kutxo o petrolio multxo baizik eta Venezuelak
hornitzen zuela Kuba. Eta hornikuntza hori, geldiarazi zuten ez da Maduro baitu zutenetik. Lehenago, Kubako itsasontziak jarri zituztenak eta portabion horretan ja ezin zuten pasa normalean. Eta gero eta gutxiago, hasi ziren baitzen edo lapurtzen petroleroak, eta orduan Kubara ezen ezer joan. Orduan, ja dira 2 hilabete edo lehenago, Venezuelatik ezela ezer jasotzen. Orduan, betidanik Kuba ja ikasi zuen, 80 hamarkadan ikasi zuen zer dela gabezia. Orduan, beti neurriak daude saiatzen dute zerbait izaten biltegi moduan, larrialdietarako moduan, baina denbora pasaenean joaten da desagertzen, eta orduan geratzen gara gauden une honetan, ia ez dago ezer aeroportuan, ez berdina dira aeroportu hegazkinetarako erregaiak eta autorako erregaiak, baina dena den biak ateratzen dira petrolio gordinetik. Eta egoera ez da berdina. Argindarra falta nabaritzen da eta areagotuko da. Baina ez da horren besterako. Baina garraioa bai, ambulantziarako, jendea joateko leku batetik etzera, lanera, ikastoletara, hori lehen, amarkada horretan, 80. amarkadan, ez zen guztiz desagertu. Ez egoen beste horren beste gauzak, janariak, gurpilak, hainbeste gauzak desagertu ziren, nola etortzen ziren ekialdetik, sozialisten herrietatik, eta gelditzen zuten, desagertu ziren, eta gabeziak etorri ziren. Baina ez zen horren beste erregaiaren kontua. Bai zegoen gutxi edo gehiago, baina zegoen erregai. Orain ez da egongo. Lentxeago aipatu diazu, Toni, ez duela lortuko Estatu Batuekiko gobernuak Kubaren besoa tolestea, alegia erresistentziari uko egitea, egoera bestelakoa dela Venezuelarekin, baina 60 urtez luzatu den blokeoa, 60 urtez baino gehiago da, setio batean bihurtu nahi duren praktikan Trumpek, uste duzu herriari jatekoa eta argia kenduz, altxamendu bat dela sustatu nahi dutena, beste modu batera esan da, nolabait lortu nahi dutela iraultzaren memoriari kolapsatzea eta horrekin mezu bat bidaltzea? Oie, dira antzinako ametsak, beraien helburua presidente. Eta oraingoa Marco Rubioren laguntza, eta lehenago ere bai, beti ari dira hori zaiatzen, beti legea sortzen, beti zirrigitutatik sudurra sartzen kalte egiteko, beti beraien asmoa da hori, iraultza bueltaraztea eta sozialismo eredu txarra izendatzea. Eta aldiz, ikusten dutela, usten bagaituzte blokeo gabe, nola atera ginen 80 hamarkadan horretan, 80 hamarkada horretan atera ginen, pues, aleginduz, eta 2000 urtean, ja barre egiten genuen. Eta gero eta gehiago turismo hori esker. Lehen, soilik azukre kainaren kontua bizi izan ginen. Orain, kapaz gara usten bagaituzte libre, aurrera joateko nola kultura, intelektualitate maila altuak dira. Eta hori ikusita, beraiek, beti kontraesana sortzen, gezurretan, eta neurri horiek inposatu gintuztenak, inor lagundu ez desan. Nahi zutela hori, inor ez laguntzea. Inor ez sartzea ezer, orduan, pasaden urtean, ez horren dela 2 urte, oiztailean 11, egon zen, pues, beraiek sortutako ideia zen, beraiek
mai azpitik sortu zuten grupuzkulo edo lagundu edo diruaren truke, mercenario moduan, lortu zuten zeo zer egiten, baina herria bera horren kontra jartzen da. Eta hori ez da argitara ematen, baina Kubako telebistan, Kubako egunkarian agertzen da. Kubakoentzat argi dago nola jokatzen duten, eta horrexegatik jendea prest dago borrokatzeko. Jendea ez da joaten behartuta ekitaldio jendetsu hoietara adierazteko noren alde daudela. Jendea ez da behartuta joaten, jendea joaten da nahi duelako. Orduan, bai nahi dutela altxamentu bat sortxa, baina ez dute lortuko. Aspaldiko partez, daramagu denbora nahiko, hori ikusten. Ez da gaurkoa, hori oso zaharra da, zirelen garaitik eta gehiago. Buru datotzen zaitan, recuerdo pillo alakoak adibideak, eta garai batean, Kuba gobernuak hasi zen espiak direnak kaleratzen beraien lan itxela egindakoa, nola ereduak ziren eta adibideak ziren herriaren txako. Nola ekiditu zituzten hainbat erasoak edo kolpeak, eta hori Kuban herriak badaki hori gertatu zela. Baina munduari ez zioten argitara eman egunkariak eta telebista kateak horiek daudenak kapitalismoaren menpe. Eta horrezegatik Euskadi Kuba oso ostandia hasi zen irabazten, nola gezurraren kontrako tresna erraldoia bihurtu da, jarraitzen du izaten. Kontraesana adierazten, linkaekin eta horrela, ari gara nola ekiditzen, beraien naia iraultza buelta ematea edo desagertara. Indargabetzeko bai, edo bertan bera usteko. Toni, denbora askorik ez daukagu, baina zuk zeuk esan diguzu, Kubako herriak makina bat aldiz, eta ez bakak 20. mendean, esango nuke, mendetako kontu bat izan dela, borrokarako eta erresistentziarako grina erakutsi duela, baina baita beti ere eskua luzatuta elkarrezetarako. Zentzu honetan, Díaz-Canel, Kubako presidenteak esan du, eurak negoziatzeko prest daudela Kubaren burujabetasuna errespetatzen baldin bada. Baina galdera da, zer negoziatu nahi du Trumpek, negoziatu nahi baldin badu? Trumpek bere buruan baldin bagaude, zinezkoa litzateke hori erantzutea nire iritzi emango dizut. Bera diruaren bila dabil beti, diruaren bila. Bera orain, nik uste dut, bultzatzuta dagoela Marco Rubio dagoela ondoan, edo ia ez du ezer ekonomikoa emango. Baina bai laguntasun handiko herria da, kidetasuna, medikoak dituela pres bidaltzeko eta gauza horiek bai eredu txarra. Beraien kontrako eredua da, eta Kuba beti dago egiarekin tresna moduan beraien kontra kritika egiten, eta han dago bere irabazia. Eta ikusita dagoena da, bera, ekonomikoki beti dago gezurra botatzen edo jolasten dirua lortzeko, batetik edo bestetik. Eta ez dela ekonomiko kontua. Zigorrak eta izunak jarrita guztiengan, bankuek, nabierak eta gauza hori, beti dira milioikoak. Dirua lortzen zuen seti horrekin, blokeo honekin. Orain, zer lortuko zuen hortaz aparte. Kuba ez du ia nikelik, Kubak ez du ia petroliorik, baina bai, adibide txarra da. Asi, ondo esan da, eredugarria da, borrokalaria da, beti laguntzeko prest edo nori, lurrikara baten aurrean, zein mediko falta
Orduan hori da irabaziko duena. Gero ospea ere, nola alako burua du, osperen bila, beti lehena da, munduaren gainetik, hainbat proiektua dituena, atxera ematen diguna soilik ikustea. Orduan, zer irabaziko zuen, zaila da asmatzea. Goizeko 10 dira, Karmele Tubila Santurtziko alkateak dimisio aurkeztu du. Ostegun honetan ohar batez jakinarazi du, erabakiaren atzean arrazoi pertsonalak, familiarrak eta politikoak daudela, baita itxaropen profesional berri bat ere. Itxaso Leon, egunon? Egunon pei, egunon entzuleok, erabaki familiarrak eta pertsonalak beretzat gordetzen dituela adierazi ondoren. Tubilak adierazi du ziur dagoela une honetan gainerako alderdi politikoek Eusko Alderdi Jeltzaleak Santurtzen duen irudiari kalte egiteko erabiltzen ari direla. Eta gaineratu du ezin duela hori gertatzen utzi bere alderdiaren siglekin duen konpromisoa erabatekoa baita. Tubilak dio beti jokatu duela zorrotz eta eredugarri udalaren interesen defentsan. Akatsak egin dituela dio, baina alkate postua utzi duela Santurtziarren bizitza hobetzeko alduen guztia egin duelako lasaitasunarekin. Lortu duela uste du gainera eta gaur egun herri hobe batean bizi direla. Duela gutxi gogora ekarriko dugu Sonia López segurtasuneko zinegotzi eta alderdikidea baztertu zuela udaltzaingoaren ofizial ordearentzako azterketa bat ustez harreman sentimentala duen hautagai bati filtratu ziolako. Santurtzi Bizkaiko udal garrantzitsuenetako bat da, 5. biztanleriari dagokionez, 55.000 biztanle ingururekin eta krisi hau EAJ herrialdeko hirugarrenean getxon jasaten ari denari gehitu behar zaio. Jauregitxoaren eskandalua delata. Gainera udal hauteskundeetatik urtebete ingurura alderdiak Donostiako alkatea ere ordezkatu du inkestek Eneko Goiari emandako datu txarren ondorio. EAJak beste ohar batean Santurtzirekin egindako lana, konpromisoa eta esku zabaltasuna eskertu dizkio. Eta bestalde, asteon polizia siden horren sartzearen aurka agertu den idazki berean, Auzitegi Nazionaleko fiskaltzak adierazi du enpresak eta zehazki presidenteak Israelekin kontrabando delitua egin ahal izan zuela, baina ez du aipatzen gizateriaren aurkako deliturik. Ministerio Publikoak hala adierazi du astearteko data daraman idatzi batean siden horrek basaurin duen egoitzan egindako sarrerari eta miaketari buruz. Bertan, polizia hainbat orduz egon zen informazioa biltzen Euskal Siderurgiak Israel Military Industries konpainiari altzairua saltzeari buruz. Fiskaltzak eginbide hori egitearen aurka egin zuen, Konstituzioaren 18.2 artikuluan aurreikusitako desegokitzat eta neurriz kanpokotzat jo baitzuen, haztapen judizio batean egoitzaren bortxa ezintasunerako oinarrizko eskubidearekin. Eta testuan adierazten zuenez, une horretatik aurrera, ikerketa guztia legezko babesik gabe egiten ari zen eta beraz, deuseztasuna defendatzen zuen genozidio delitu horri, gizateriaren aurkako delituari eta gatazka armatuen kasuan babestutako pertsonen eta ondasunen aurkako delituari dagokionez. Horregatik ikerketaren eszenatokia 12.985 lege organikoan jasotako kontrabando delitura mugatu beharko litzatekela uste zuen testuak. Fiskaltzaren arabera beraz, instantziako Auzitegi Zentralak delitu horri dagokion prozeduraren instrukzioarekin bakarrik jarraitu beharko luke. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Trafikoari dagokionez esan behar dugu haize zakarra lehen orduko zirkulazioa zailtzen ari dela autoilara eta gora bera txikiak eragiten anemenka eta trafiko zuzendaritzako iturriek jakinarazi dute, esan bezala hainbat gora bera izan direla trafikoan, hiri nagusietako sarreretan ohiko autoiarez gain lehen orduan arazoak izan dira Mastenterreko zuzengunearen eta Barakaldoko Arrontegiko zubiaren artean, tarte horretan ohiko ilarez gain Arrontegiko zubian Erandiorako noranzkoan furgone eta bat matxuratu da eta eskuineko erreia itxi behar izan dute tarte batez. Bizkaian ere, A8 autobidean, Galdakao parean eta Bilborako norantzkoan ibilgailu bat matxuratu da eta errei bat itxiarazi du eta zirkulatzeko zailtasun gehiago ere sortu ditu. Gipuzkoan haizeak eragin berezia izan du bigarren mailako sarean, izan ere bide batzuk itxi dituzte, zuaitzak erori direlako eta lur jausi txikiak izan direlako, hori dela eta lakoak arretan dizibiltzeko gomendatu du.
Bestalde, esan behar dugu ere zuhaitz bat erori dela Gipuzkoa 636 errepidean Irunaldean eta Errenteriako noranzkoan, baina errepidetik kendu dutela dagoeneko eta autopilaketak gutxitzen ari direla hortaz. Amaitu dira ere ohiko autopilaketak Bilbo inguruan, Leioa, Barakaldo eta Galdakaon, eta esan bezala agintariek gomendatu dute gaurkoan abiadura murriztea, segurtasun distantzia handitzea eta errepideen egoera kontsultatzea edozein joan etorriri ekin aurretik, haizeak zirkulazioan eragina izaten jarraituko baitu egunean zehar. Eta haizea aipatu dugula, eguraldiaren xehetasun gehiagoren berri emango digu ere Iker Ibarluzeak. Eguraldiak lasaialditxo bat hartuko du ostegun honetan. Goizpartean hodei dezenta gertuko da Kantauriar isurialdean, baina bereziki kostaldean eta ipar Euskal Herrian, eta bertan tartean zaparrada txikiren bat izatea ez da baztertu behar. Ez du euri askorik egingo, baina bertan zertxoet bustiko du. Gainantzeko lekuetan giro ateria izango da, eta goizpartean ego isurialdean gainera ostarte politak nagusituko dira. Ondoren, eguerdian eta arratsaldeko lehen orduetan eta Kantauriar isurialdean ere ostarte ederrak irekiko dira, eta giro atsegina nagusituko zaigu lurralde osoan, baina azken orduetan ego mendebaldetik barna hodeiak ugarituko dira, eta zerua estalirik geratuko da, hala ere ez da euririk egiterik, espero. Mendebaldeko haizea zakar edo oso zakar ibiliko da, bereziki kostaldean eta ipar Euskal Herrian eta gehien bat goizean, arratsalda pixkanaka ahultzen joango da eta azken orduetan ego mendebaldetik finkatuko da. Temperatura minimoek orokorran bera egingo dute, minimoek eta maksimoek biek bera egingo dute, minimoak 6 eta 12 gradu bitartean errendituko dira, maksimoak Kantauriar isurialdean 13 eta 16 gradu bitartean, eta maksimoak Kantauriar isurialdean 13 eta 16 gradu bitartean, eta ego isurialdean 12 eta 16 gradu bitartean. Temperatura freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira urte sasonetan ohikoa den bezala, altuenak aldiz kostaldean eta herriberan. Hoexek, orain artean nabarmendu berrekoak, eskerrik asko Itxaso. Eskerrik asko Pegi bier arte. Eta joan aurretik, agurtuko ditugu bigarren kafeako kideak, aurreratuz gaurko ere ez dela, edonolako saio izango. Julen Goikoetxea, egunon? Egunon, Peli. Gaurko honetarako txilaba jantzia duzu? Bai, jantzi dugu, horribili gara prestaketetan eta kasi gaztu ere egin zaigu, baina azkenerako gogoratu gara, gaur ostegun gizen eguna dela eta txilaba jazteko eguna eta hementxe gaude. Mai Gorostiaga Pozo, Eneko Iturbe Otamendi eta Irurok, gaurko saioari egiteko prest. Ondo, nolako kontuak aipatuko dituze gaur? Gaurkoa esan dugu ostegun gizen eguna da, Tolosan inauteriei hasiera emango zaie, eta, txupinazoa, mamaitan botako den txupinazo hori ere zuzenean eskainiko dugu, gaur apur batan beranduago amaituko dugu bigarren kafea, baina Tolosatik apur bat ateratzen ere saiatuko gara, eta Arrankudiagan, Bizkaia aldean, Aiar aldean, eguen zuri eguna ere nola ospatzen duten, kontatuko dizuegu, bertako eskolako ikasleak kopla kantari biltzen direlako herrian barrena eta eskolako irakasleekin hitz egiteko aukera izango dugu, eta horrez gain berriz ere Tolosara etorrita, ez dakit entzun duzuen, azken egunetan, Tolosako inauterietan txarangei jarraitu alizateko aplikazio eta webune bat sortu dutela, Itzol Garmendia, Joritz Alberdi eta Julen Arantzabal sortzaileak ere gurean izango dira, eta horrekin batera, Mai Gorostiaga Pozo lankidearen aita zen, Jose Manuel Gorostiaga jaiozenaren mendeurrena ospatzen da aurtengoan, eta Maik urtero ostegun gizen egunen ekartzen dizkigun anekdota hoiek gaurkoan bere aitaren figuraren bueltakoak izango dira. Ondo, adi egongo era, beraz lan egin, baina gozatu ere, Julen. Eskerrik asko, berdin. Eta gure partetik besterik ez, joateko tenore aldu zaigu, ondo segia jo? Naiz irratia. Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, egunen